Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eguzki atera da urriaren 18ko adierazpenaren biharamunean. Arkaitz Rodriguez sortuko idazkari nagusiak eta Arnaldo Otegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak irakurritako hitzek jende asko poztu zuten, baina mota guztietako erantzunak iritsi dira, ez pentsa? Guk baino beto landuko dute gaia Naiz irratiko Arian saioko kideek, eta beraz, guk beste albiste batekin hasiko dugu gaia. Bai, izan ere gaur bularreko minbiziaren aurkako mundu eguna da. Besteak beste, mundu osoko emakumeak bularren azterketa aldizka egitearen garrantziaz sentsibilizatzeko eta kontzientziatzeko sortu zen egun hau. Osasunaren mundu erakundeak antolatzen du urtero egun hau eta helburuak anitzak dira. Tartean, diagnostiko goiztiarra sustatzea eta emakumeak gaixotasun horren kontrol eta tratamendu egokiak errazago eskura edukitzea. Tengo tanto que contarte. Ha pasado algo importante, puse el contador a cero. Bereziki emakumei eragiten die minbizi mota honek. Osasun mundialaren erakundearen arabera, 2020an 2,3 milioi emakumeri diagnostikatu zitzaien bularreko minbizia mundu osoan, eta 685.000 emakume inguru hil ziren gaixotasun horren ondorioz. Hau da, kalkulatzen da 8 emakumetik batek bularreko minbizi izango duela bizitzan zehar, baina diagnostiko goiztiarrak eragin nabarmena du gaixotasunaren pronostikoaren aldaketan sendatzeko aukerak 100% handituz. Horregatik diagnosi goiztiarra aldarrikatzen dugu. Eta hori askotan ez da gertatzen, bereziki pandemia garainan. Baina Olatz Vazquez kazetari eta argazkilariak izena jarri zion honi, paternalismo matxista. Beraz, emakumeok mesedez ikutu zuen bularrak. Garrantzitsua da barruan ezoiko loditasuna hautematen duten emakumeak osasun profesional batengana joatea. 1-2 hilabete baino gehiago atzeratu gabe, naiz eta noduluari lotutako minik sentitu ez. Gora titiak, txikiak, handiak, bikoitzak, bakarrak eta ez daudenean. Horren beste min igaro, lotxak tapenak luzaro, baina noiz baiten eten behar da. Maitea hau klaro, nik maite zaitut gehiago, operatuta geroago, lehenago ere ederra zinen, orain ederrago. Lehenago ere ederra zinen, orain ederrago. Baina albiste honak baditugu, badiudi Nafarroako ikerlari talde batek 2023rako, hemendik urte terdirako edo lortuko duela bularreko minbiziaren aurkako txertoaren prototipoa. Blanka proiektuaren helburua bularreko minbizia hirukoitz negatiboa tratatzeko txertoa garatzea da. Zientziak salbatuko gaitu, baina horretarako finantziazioa behar da. Beraz, erakundeei hori ere eskatu beharko diegu. Mesedez, zientziak zuen bultzada behar du. Eta bitartean gu, musikak salbatu beharko gaitu. Da zurbilloak eroaten bagaitu, musikak salbatuko gaitu. Ibaila ziontan igeri egiten, ezerik heldu ezin. Oaz, norkatarako gaituen itxaroten.
Edo dantzak, gaur baletaren mundu eguna da. Planeta osoko 50 bat konpainiak zuzenean transmitutuko dituzte beren entxeguak, klaseak eta elkarrizketak worldballetsday.com webgunean. 2014 urrian ospatu zuten baletaren munduko eguna lehen aldiz. Bertan, munduko 5 balet konpainia handiek 20 orduko zuzeneko emanaldia eskaini zuten YouTubeen. Erresuma Batuko The Royal Ballet, Australiako The Australian Ballet, Errusiako Bolshoi Ballet, Amerikako Estatu Batuetako San Francisco Ballet eta Kanadako The National Ballet. Urtero konpainia gehiago batzen dira. Egingo dugu guk dantza? Jakina. Ez dakit hobe profesionali dantzatzen badute. Akaso, gaurko egunez jaio zen Manuel Legris, frantziar dantzaria. Beltxargen aintzira, Romeo eta Julieta, Loti ederra, Onkixote, Raimonda, denetarik egin du. Nik urrengo abestiarekin baleta gustora dantzatuko nuke. To the safety of your cloud, don't let go. I need you to hang around. I'm so broke. Gaurko egunean jaio zen Irene Eskolar aktorea. 2016an emakumezko aktore berri onenaren Goya saria irabazi zuen. Lara Izagirre Zornotzarrak zuzendutako Un otoño sin Berlin filmean egindako lanarengatik. Asko gustatzen zaizkit Lara Izagirreren pelikulak, baina maitena. Baleta dantzatzeko agian hobeto zerbait ez dakit instrumentalagoa, adibidez, hau, Inigo? Gaurko egunez. Zoratzen ari da. Jendea entzulea flipatzen ari da. Dantzatzen ari ginen. Barkatu baita zenio, musikarekin jendea zegoen pixkatu gaila. Zala berria da musika. Zentzua dauka, Bai, ez daukatu darik. Bale. Eske gaurko egunez jaio zen Michael Gambon, edo hobeto esan da Albus Dumbledore. Asko Harry Potteren pelikuletan Hogwartseko zuzendariaren papera egiteagatik ezagutuko dute. Baina ibilbide luzea duan zerkean, Gambon 1940ko urriaren 19an jaio zen Irlandan. Barkatu baina magia aipatzen badugu, gaurko gonbidatuaren, izena esan beharko dugu. Eneko Gutierrez Labandero dator. Euskal Herrian baditugu ilusionismoaren munduan dabiltzan gazteak. Eneko eta bere lagun eta lankide den Maria buru belarri dabiltza mundu horretan. Juan Ignacio Artxoaga antropologian aditua den, idazlea den, eta denetarik dakien gure kolaboratzailere gerturatuko da. Ilunak argitzen tartean Mari eta Lamien inguruan arituko da. Tira, berez oroimenaren inguruan ariko da, baina uste dut zuek Lamiei buruz galdetu nahi diozuela. Bai. Nostalgiari nostalgia eta zurari anztura. Nostalgiari nostalgia. Nostalgiari nostalgia eta zurari anztura. Nostalgiari nostalgia. Zer. Dona apeian iznito dator. Bale. Bai, gure emozioterapeutak esan digu mituak apurtzera datorrela, Juan Ignacio bezalaxe. Zuek uste duzu egoera bakoitzari sentimendu batek dagokiola? Ez dakit, baina ni gasarre puntu bat somatzen dute, nire barnean. Asarrea? Bai. Ara. Baina lasai, gaur anonimo gisa sinatu duten emakumei buruz hariko gara. Gizue Carmen Molaren gaia puri-purian dagoela. Gehi bat. Berriro konturatu gabeseiak iritsiko dira, beraz, has gaitezen. Asko gustatu zait, zeta belaunaldiko geratu zaion gehi bat hori Maitena Salinas. Ze pasatzen da. Horriak emeretzi ditu gaur eta asteartea da, ongietorri guztioi, bigarren kafera.
zuekin gaur magian aditu ekilibrista, iluminista eta denetarik izango den Maitena Salinas Beiztegi andere, arratsaldeon! Arratsaldeon, horrela bai, horrela esan daiteke, arratsaldeon Euskal Herria plazerra berriz ere hemen izatea zuekin. Baina egia esan, ekilibrista Maitena balin bada ere, oreka, zea, berak ematen digula, Goiuri ez eizar, handi, arratsaldeon! Ui, pentsatzen nuen esan bartzen nula, gaur oreka galdu detela, sagardoarekin bazkaldu detelako. Sekretu guztiak ez ditut kontatuko. Arratsaldeon. Arratsaldeon? Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 262 ditu, biaz zenbaki politia. Wow. Arratsaldeak 4:11 urriak 19 gu 3:4 dagoeneko Donapian iznietu bere posizioan delako prest, segitan ikusietan zungo duzu, baina horixe, ongitorri guztioi bigarren kafearen 262 ontara. Esan dizuet oso zenbaki politia iruditzen zaidala? Bai, esan duzu. 6, bale, arratsaldean guztioi. Oroimenaz, ez. Bale, bueno, ongitorri, Bai, hau bigarren kafea, naiz irratien, Aupa. Eta ondo gaude. Bueno, ondo gaude. Tira, nahiko ondo. Ezin hobeto. Aizu. A ver. Arratsaldeon. Lehenengo mezua jaso duguna da, Inigo, sekretu guztiak ez dituzu kontatuko, ezkutuko gehienzuk dituzulako, ez da? Honek Bueno, badaki zerbait. ara, ezautzen zaitu? Noski, agerikoa da. Aizu. Jon Liz da, za. Bueno. Jon Liz familikoa da. Bai, baina bueno, Inigok sekretu asko dituela jakitea ere ez dakit, zaintzaia. Baina agerikoa bada berez ez dituzu sekreturik esan. Izan badituzu, baina agerian badituzu, osea, somatzen bazaizu. Ez, agerikoa dela Sekretu Inigo gintzan aditua dela. bihurria dela. Hori egia da. Ikuste zaio. Ai. Lotxagabe puntu bat aurpegin ikuste zaio. Bai? Ez, Kariñotik beti, beti. Beti. Bueno, beti. Gu beti. Zertaz ari zareten. Gehienetan. Beti ere ez dugu esango. Gehienetan. Bai, baina... Bueno, a ber, gure entzuleek ja badakite. Eta gure entzuleak hartu bolin badira, pentsa. Jon Liz, pentsa guk zenbat gauza izkutatzen ditugun Ez dakizkigun. zuen hobe beharrez. Edo ez dakizkigun ere. Bueno, eta ez dakizkigun, claro. Hoi, zalantzari gabe. Bueno, beste datu bat, hola, hausazkoa, baino nera da oso pozik, ze zuratzeko lanpara oso txusen dago. Begira. Beti abil horrekin burrukan, eta esan Bueno, da. ni saiatzen naiz beti ere zuzen mantentzen, Osea, hola auki berren, hola. Orekaren oreka. ekilibrista. Hori naiz ni. Funambulista. Angus and Julia Stonen kantunekin abiatuko dugu, gaurko saioa 4:13. Baietz, maite dutekin hasiko garela segituan, baina eskerrik asko Gorka, dio Gorkak Inigokin ez sartu. Nik sekretu gutxi dauzkat. Azken asteburuan ez, aurrekoan Madrilen egon nintzen Gorkarekin. Hori igual sekretua zan Gorka, baino. Bulegoren kontzertuan. Go to the Chateau Marmont and dance in the hotel room. We can run with the lights on till we got nothing to lose. We have left him from the ground. We go, never coming down. I don't mind if you wanna go anywhere, I'll take you there. Maitena Salinas Beiztegi, zure maite duta zein da? Hola, bum, venga, pim, pam, pum, takatun, kentun, Paketin, tan. Venga, esango dizuet, Aitamarik duela oso ordu gutxi, 105 pertsona erreskatatu ditu Lampedusan. Lampedusatik gertu, eta, bueno, ikusten ari zareten ontzat, hemen argazki batzuk, bai? Ui, etxoin, hemen. Maitena, bialtzen badizkiguzu, streaming bitartez erakutsiko izkigu txukun, bai. Orduan, postekoa dela, alegia. Behar hau, ez litzateke behar izan behar, ezta? Baino, tira, alaxe denez, 105 pertsona bereien bizia edo bizirautea lortu dute Aitamariri esker.
Beraz, eman diezaiogun honi oihartzuna Aitamarik ere babesa behar duelako eta besteak beste portu batera sartu behar dutelako, beraz badakigu komunikabideek eta, bueno, gizarte zibilak asko egin dezakela presioa sartzeko eta 105 pertsona gehi Aitamariko talde guztiak porturatzeko aukera izateko. Entzun duzu ez da? Ba, hori da denon maite duta, eta hemendik aurrera maite duta gehituko ditugu, baina... Gorkak dio, nire maite duta da konturatzea oso esatari ona naizela. Elkarrizketak egiten pozgarria da jendeak eskertzen duenean zure lana. Aizu Gorka, bai oso elkarrizketatzaile ona zara. Nik badakit. Nire maite duta da, aste honetan maite dut tematiko egingo dut usaimenarekin. Atzoko maite duta izan zen, deskubritzea usain batek ze oroitzapen ekartzen dizun. Edo deskubritza otarteko bat azu zaizula motxilan. Hortiz, Juan. Nei platanokin pasatzen zait asko. Aurreko astean, ogi puxkat eukin motxilan, da motxilak zeuken usai bat, ogi pixkatolaia pasearena, usteldu gabearena, baina pixkat ja ez esamar dagoen ogi hori, usain hau zeusain. Torrijak eiteko muko ogia, ez da. Eta usain hau zeusain goxoa, eta ato bazkaltzen ginela kontatu nuen irratia, baina zudetzinen entzuten hariko, maitena, beraz berriro kontatuko dut, bai lasai. Bai favorez, kasualidade izan zen. Ume batzuk zebiltzan eskursioan, eskursiotan bokadioara maten genuen, orduan, motxilak hartzen zuen alako usaia ogiarena, eta hori ikartzen dit gogora. Ba, gaur, bada etxera bidean, beti inguru berdintxuan, norbait egiten duena xerra albardatua. Ara. Eta horrek gogorazten dit amonaren etxea. Nera amonak egiten zituen xerra albardatuen usaina hartzen dio dalako. Eta asko usa ezaite oroitzapen hori eta lotura hori. Beraz, hori da nire gaurko maite duta. Amonaren etxea, baina batez ere oroitzapen horiek lotzen jakitea edo buruak esaten hau horregatik da inatxe gine. Niri piperrekin pasatzen zait. Nera amona eta piperrak, bai. Oh, bai. Que bolita. Zine zure maite dut zago juri. Sentitzen dute, baina nik maite dut ez daukat gaur. Bueno, bota, denetarik izan behar. Esan dugu gaur dela bularreko minbiziaren aurkako eguna, edo bularreko minbiziaren aurkako ikerketaren aldeko eguna. Hola izen luzeagoa jartzearen. Eta saiatu naiz abestiak topatzen, ze... hasieran aipatu ditugu hainbat datu eta datu hoiei laguntzeko abesti batzuk jarri nahi dituen, baina abesti gehienetan topatu dudan diskurtsoa zait gustatu. Ze hau noiz bait edo hitz egin dugu hontaz, baina asko erabiltzen da oso diskurtso gerra zantzua duen diskurtsoa. Belizista ez. Bai, belizista minbiziaz. Borrokak irabazi eta horrelako. Borrokak irabazi, gerlaria, bai, horrelako, edo borroka irabazi edo galdo, edo bai, erasotu, gerra bat da, nik gerlaria naiz, eta ez zait bat ere gustatzen, eta uste dut kaltegarria dela oso, bai minbizia duenarentzat eta bai ingurukoentzat, eta ez zait bat ere gustatzen. Eta topatu ditudan abestietan baita, horrelako hitzak topatu ditut, eta aserretu egin naiz. Bai, filosofia beretik tiraka egiten du. Eta ez zaitu bat ere gustatzen diskurtso hori, eta gaina goain dela gutxi irakurtzen aritu nintzen, zergatik hasi ginen horrelako hitzak erabiltzen, eta publizitate agentzia batek erabilizituen lehenengo aldiz, kotxe batzuk saltzeko. Eta hortik abiatuta, ez dakit. Parra egiten dut negarra ez egitegatik. Baina zait bat ere gustatzen erabiltzen dugun diskurtso hori, eta edabideek erabiltzen duten diskurtso hori, eta hemendik esan nahi dut, baizu, minbizia balin badaukazu, eta sufritzen ari balin bazara zen normala da, ez pentsatzeko gerra baten aurrean zuk daukazula almena honi aurre egiteko, ze askotan ez da horrela, eta... Batzutan posiblea da, beste batzutan ez, eta ez dauk ez erikusirik zure gaitasunarekin alegia, ez? Eta gaixotasun bada, ez guda bat. Hori da. Besarkatu dezagun hori. Los colores son intensos, yo saldré de aquí, si lo creo así. Cuando me miren sabrán que me toca ser feliz. Sabes, he pasado mucho miedo, este día
Eta beste hau adibidez, Rosalenen alde esan behar dugu, hau da Bibir, Rosalen eta Estoparena, eta Rosalenek idatzizun minbizia, bularreko minbizia duki duten emakumen gutunetatik abiatuta. Orduan, beraien familiai bidali zizkieten gutun batzuk, eta gutun horietatik esaldiak hartu ditu, eta bestian erabili ditu. Eta adibidez, esaten du, sentitzen dela olatu bat gainera etorri zaiola, eta olatuak arropak kendu diola, eta bapatean dagoela biluzik itsasoaren aurrean. Eta ezagit metafora hori askoz politiagoa iruditzen zait guda batena baina. Uste dut metaforarekin jarraituz guk itsasoan ontziak eta gizon emakumeak eta umeak ikusten ditugunean gudetatik iesi nahiago ditugula, ontziak ikusi bizitzak salbatzen, bizitzak akabatzen baino, eta Maitenak abiatu duen Aitamarari buruzko maite dut horretan, irudi batzuk erakutsi nahi genizkizuen, eta hauexek dira Maitena. Hauexek dira hartu berri dituztenak, 105 pertsona salbatu dituztelako, Lampedusatik gertu, eta beraz, gizarte zibilari eskatzen diogu, zein instituzioei, entzuten ari gaituzuen orori, presio egin dezagun beraiek lurra hartu dezaten, eta babesean egon daitezen. Eta irudien indarra tira, hori ere nabarmentzeko modukoa. Bueno, bestelako maite dutak ere jasotzen ari gara, Jon Lizek dio pandemiak ekarri digun telelanerako aukeraren bide irekiera maite duela. Baita neuke. Ez da batere txarra, baina orain erronka da neoliberalismoak edo kapitalismoak ez dezan irikiden bide hori bere egin. Eta bere ganatu eta irentxi. Hor ere tentu zibili beharko dugu, beti bezala? Denbora, beste on denbora. Baina aukera ondo dago. Aukera ondo dago, zalantzari gabe. Baina denak tentuz. Badaz, bada ere. Dona Pellaniz Nieto, Arratxaleon. Arratxaleon. Ongi etorri berriro. Esker. Zein da zure maite dute? Ninen torren maite dut batekin eta honea sartu nahi zenan beste bat. Konturatzen zara askotan pasatzen zaizula hori? Bueno, normalean ez dator maite dutekin prest, porque improvisatzen naiz. Baina oso ondo dago, entzumen oso aktiboa duzu. Zorionak. Eskerrik asko. Seguro zuri sekulaz dizutela esaten hori. Ez askotan egia esan. Ikusten? Así que mi esker. Gaur kontatu naiz udara maite dudala, banekin, baina gaur izan da atzota gaur opari bat, niretzako behintzat, berriz ere uda giroan sartzea, bero honekin, eguraldia, argia, dena. Gaur gure lankide Idoiak, Idoia Dabilak, grabazio batera egin doazela, aiginen aipatzen beroa, eta hau ze udaratxo, ze beranillo da, ze badao beranillo San Miguel, beranillo San Martin, supuestakit, zenik, datak ezak izan, baina aritu gara begiratzen, eta hau hausazkoa da, opari da. Hau da, aldaketa klimatikoaren udara. Hausazkoa. Ja, bai. Hausazkoa, igual, ardurarik badugu honetan. Ez duela santurik atzean, bintzat. Bueno, beste ez dakite aburu badak. Santo cambio klimatiko edo izangoa. Ya te digo. Bueno, bai. Segi dezagun. Eta horrek ekartzen dit ere gazigozo bat, pasako da, gero etorko da berriz ere negua, edo udazkena datorrena, eta onartu beharko dugu, eta listo. Eta honea sartzeakoan, kontatu naiz ezagola, separatzen gaituen pantaila hau, eta oso pozik jarri. Zoragarria da. Benetan baiet. Oso gertu sentitzen zaituztet, eta eskertzekoa da. Gu beti hemen egon gara zuretzako. Naiz eta PVC bat erdian egon. Jakin dezazu. Badakit, baina eske, hola energia beste erabatea iristen da. Bai, plastikoak limitatu egiten ditu. Baina neurri guztiak betetzen ari gara. Hori da. Jakina. Abildua Jaurlaritza. Bai, metrota gaude. Urrutian. Ikusten dugu. Uinek hurbiltzen gaituzte, baina urrun gara. Oso urrun. Zenun. Ze polita. Hori esan da, arratsaldeko 4 eta 24 minutu dira, eta gorko saioa abiatu behar dugu. Baina zer gertatzen da? Zer pasatzen da? Abia ezakegu, ez da? Bai, jakina, eman. Bai. Bale, prest. Eman egurre. 4 eta 24, zuzenean, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta maite dutak atzean utzita, Dona Pellaniz Nieto gure emozioterapeutarekin, abiatu behar dugu. Gaur oso mitu apurtzailego dez, Juan Ignacio Arzuagak mituak erausteko joera izaten du, eta gero izango du baten bat, eta Dona Pellaniz Nieto abia puntuti dator mituak apurtzera. Eske behar ez ditugun mituak apurtu behar ditu. Jakina bai, erabilgarriak ez direnean, aio, pela, jo. Egia da. Bai. Bai.
Eta, Bota. bai, hasiko gea, bai, bai. Bota! Hautsi, Bota pinue. pam, mitoa, pikutara. Mitoa, mitoa da, mitoaren atzean dagoen eguneroko esaldia da, ez nintzake edo ezinake hola sentitu beharko. Bale, hori da atzean dagoena. Bai, eta mitoa da, bai, pixkat horra, ez dakizten dagoen zeinen atzean, baina da pixkat egoera bakoitzean sentitzeko modu zuzen bat dago. Vale, hori da mitoa, eta pixkat nola adierazten dugu hau, lasai hau ez da ezer, edo ez zinake hola sentitu behar, edo ez jarri triste, ez egon jeloskor, ez dakize, ez bestea, hau, edo behitu zure arrebak nola sentitzen dan, edo begira ez dakizen, ez? Horrelako hitzekin edo jarrerarekin, bai gerturatzen dugu mito hau, ez? Edo, bueno, pues, bai, hurbiltzen dugu gure gana, esan ez, egoera bakoitzak dakar sentitzeko modu bat. Eta ez bazea hola sentitzen, ez zaude ondo. Oker zaude. Eta jokaera zuzen bat. Hori da, noski baietz. Hori da, beti da... Karo, ze sentimenduek edo emozioek egiten dute jokaera bat edo beste izatea, beraz, ala sentitzen baldin mazea, ez zenuke hori egin behar, ez? Beste gauza bat egin beharko zenuke. Eta, evidentemente, mito hori ez da egia. Ez da egia. Ez da egia, eta ez dugu maite eta ez du onura ekartzen. Bai, horregatik ekartzen dugu honea, esateko limitea jarri behar diogula horri, saiatu behar gehala nolak bait mezu horiek ez ematen, eta jasotzen baldin baditugu ere jakiten ez dela egia. Ez da gola modu zuzen bat gauzak sentitzen duguna beti, ez dut esango ondo, baina beti dago. Arrazoi bat behintze badago atzean alegia, ez? Sartu gabe ona edo txarra izan daiteke. Askotan esan dugun bezala, sentitzen duguna ez dago ondo, ez gaizki, ez da ona ez txarra, baina bai ekartzen du mezu bat eta arrazoi badaka, ez? Orduan atentzioa jartzen diogunean ikus ezakegu zergatik edo zertarako sentitzen dudana, eta hori da importanteena. Zertarako hori gustatzen zain niri asko. Zertarako, ez ja zergatik, zertarako. Zergatik beti dago, ez? Eta gainera jo gaitezke gure arbasotara, baina bueno, eske oso bide luzea izan daiteke. Baina zertarako da oso askatzailea, oso alduntzen gaitu, ze ikusten dugu bidea, ikusten dugu zer egin dezakegun, zer ez, eta jabe aurkitzen gara hor. Orduan, askotan zertarako hori bilatzea ematen digu bidea, ez? Etorkizunerako, momenturako eta etorkizunerako bidea. Eta zentzua. Bai, argi dago, zentzua. Denak badu zentzua, baina askotan ez diogu ikusten, baina batzutan galdu egiten dugu. Bai, beti gertatzen da. And I hope to meet you at the gates, see that light shining on your face. I belong here, I belong with you, and all of our answers reside here too. Esan bezala askotan txikitan, eta ezain txikitan jasotzen ditugun mezuak, ez? Zenbat kosten zaigu orokorrean gizartean, eta nik uste dut aldaketa bat bizitzen ari gala, baina orain dikan hor dago, ez? Norbait triste, minduta, haserre, beldurtuta ikustea, ez? Eta nola kosten zaigu horren bidelagun izatea, orduan egiten dugu hau bidelagun bezala, edo heldu bezala, edo lagun bezala, moztu, ez? Hai, lasai maitia, eta askotan da intentzio honenarekin, ez? Lasai maitia, ez da zer gertatzen, benga emango diogu buelta, eta hor... Ze gutxi gustatzen zaidan hori. Niri ere. Edo lasai, ez da inbesterako. Barkatu? Osea, lagungarri izatea nahi duzu, nola esango didazu ez dela inbesterako, ni barrutik horrela sentitzen badut alegia? Olako esaldiek askotan lagungarri gisa botatzen ditugunak, kontu zibile barga ez askotan ez dira lagungarriak. Norbaitei ukatzea edo zalantzan jartzea sentitzen duen hori, azkenean horrek egiten du hori sentitzen duen pertsonak sentitzea agian oker dagola bera. Eta isolatzea, gehiago, eta bere burua epaitzea, eta hor gertatu daitezke nolabait borobil batzuk edo gurpil batzuk edo zirkulu batzuk hor emozionalki oso kaltegarriak, ez, edo toksikoak. Azkenean nik ukatzen sentitzen dudana, orduan beste egititut trampatxoak nik deitzen dudan bezala, mina baldin badut, ateratzen dut edo eskapo egiten dut minatik beldurrarekin, edo haserraldiarekin, edo biktimismoarekin, eta hor sortzen dira jarrera batzuk, askotan bihurtzen direnak patroi moduan, hau da, behin eta berriz gatazka batzun aurrean ateratzen direnak, kaltegarriak direnak.
bai, nun, ezakit, purea jartzen didatenean, imaginatu txikia, zaiztenean. Bueno, oso adibide ona. Bai, denok nik uste tor. Hoixe galduta behar trauma dago, ezta? Izan dut urte askotan. Gorria eta dena jarri zaigu gure dona. Hombre, eske nire etxean, nire amak ez du ulertzen euskera, baina hau entzungo balo esango nuke, ama, zemat negar bota ditugun purearekin nire etxean. Ez dakit purea jartzen diat, eta ni hor, ez gustatzen, ez jan nahi, edo dena helakoa, horren atzean ere, egon daitezke beste behar batzuk edo beste eskaera batzuk, eta ez, purea ondo dago, eta zu jamar dezu, ze ikusi zure arreba, edo ikusi zure naia, edo ikusi zure familia, edo ikusi nola jaten duen, eta zu ez dezu jaten, eta zu txarrazea, konparaketek ere ez dute ezer laguntzen. Zeitxusiak diren, zenbat min egiten. Eta kontu zibili bargea, ze nahi gabea atatzen zaigu, eta badakit ez dagoela, maite dugun, ez diogula kalte eman nahi maite dugunari, ez? Baina askotan nahi gabe eta laguntzeko intentzioarekin kaltetu dezakegu momentu horretan. Orduan, gauza bat da balidatzea sentitzen duguna, eta gauza bat da. Eta arrazoitzea kaso, ez? Baina beste gauza da, esaten den norbait esaten dizunean alegia zerbait, ez? Arrazoitu dezake, baina ez inposatu, eta ez egia bakarra bailitzen bezala saldu, ez? Hori da, eta bakoitzak, beti jakin, bakoitzak gagu gure egia, eta gero gertatzen da, adibidez, askotan gaizki ulertuak daude hauekin, ez? Haur txikiak edo helduak, aserratzen garenean, batzutan, aserrean energia suntsitzailea denez, jarrera suntsitzaileak izate ditugu, edo izan ditzazkegu, ez? Orduan, noski, eske aserretuta nagoenez, onartu bardiazu jotzea, edo iukatzea, edo ez dakize egitea, ez. Gauza bat da, onartzea aserre zaudela, eta beste gauza da onartzea aserrearekin egiten dezuna. Nola bideratzen duzun, zuri beste kontua da. Muga jartzea, hau ez dezu egingo, edo neri ez, edo onela ez, baina ez detukatuko sentitzezuna, eta honek triste jartzen baldin bazaitu, edo mintzen baldin bazea honekin, edo aserretzen baldin bazea, edo honi bildurra baldin badiozu, guazen zerbait egitea honekin, ez? Baina horrek ez duzan nahi, jadakagula pista libre egiteko, nahi deguna, eta nahi degunera, en nombre de ala sentitzen naiz kontuz horrekin, ze hori ere askotan ikusten den jarrera da, ez? Justo izango litzake kontrakoa, ez? Gaude apurtzen, ez nintzak edo zinake ala sentitu beharko, eta beste aldea izango zen, nola onela sentitzen naizen, dena askatasun guztia dakat nahi dudan egiteko. Ez, beti muga daude, askatasunak ekartzen du ardura, ez? Hori da. Eta, autozaintza batean eta besteen zaintza batean, beti. Hori da. Ezin daztu. Sentitzen dudanaz, arduratzen naizenean, hor hartzen dut ardura, ere bai, nire burua zaintzeko eta bestea zaintzeko, eta hori oso importantea da, eta askatasuna dator batera, ardurarekin hor. Eta hori ere autokontrolarekin zer ikusia dauka. Hori ja beste kontu batean. Sartuko ginateke, baina beste egun baterako, autokontrola. Apuntau, favorez. Bai, nahi kontrolaren inguruan, kontrola hitza ez batera gustatzen, bai, gaina polizia etortzen zaitzak. Autokudeaketa, esan dezagun. Autokudeaketa, venga. Automan egioan, ez du bezala, baina argi dago, ez? Azkenean, askotan bestea zaintzen dugu beti, baina gure buruarekin ez dago ezer egiten, eta hor badago lana ere bai. Bai, hoi da oso eskorpio. Ui, ara bestea. Aizun, nekalne alzelaik beste binesateizu, kaixo dona! Panekane, arratxaleon. Zepoza. Bai. Jarraitzaile sutxua duzu. Nekan altzela izan barri dugu, kaixo dona, baina galderaren bat bialtzeko nahi badu ere. Bai, nekane? Hauek doakoak direla gainera. Oain Wordeko dokumentu luze bat bidaliko dugu. Irikiko dugu ere bai entzulentzako galdera gunea, etorreko da ere bai pixkate zalantza hoiek edo gai ezberdinak lantzeko, baina beti badakizue tartea hemen nagolarik bota eta alden enean erantzungo ditugu. Eta honekin batera oso importantea da pixkat autokontrolarekin edo autozaintzarekin eta zaintzarekin erlazioa dakana muga jartzea olako mezuei, ez? Bai guk esan behar ditugunean eta askotan niri gertatzen zait mezua gaur ekarri eta hau ez nintzake edo ezinake ala sentitu behar.
Vale, hola, plus. Eta nik hau komentatzen dut, eta jendeak esan dezake, nik ez dut hori esaten inoiz, baino bestera batzutara esaten dugu, ez? Esaten ari ginen bezala, ez? Lasai maitia hau ez da, ezer? Ematen du oso mezu indartzailea dela, baina horren atzean, egon daiteke, venga. Edo, ja pasatu da, ja está, lasai, ja pasatu da, eta zu zaude, bueno, nehar batean, ez da gizula nun sartu ere. Ez jarri horrela, bai? Horrek ere batzutan badu, horren atzean badago mezu bat, nun ez nuke hau sentitu beharko, edo sentitzen dudanak ez lirake hau egin arazi behar, edo lako zer. Bueno, ez da zilegizkoa, hori da. Sentitzen ari zaren hau, ez da zure jarrera, ez? Hori da. Ze sentsazio itxusia dan, norbaitek hoi sentiarazi izunen. Osea, zu sentitzen aizeana, hoi da, ez dala zilegi. Bai, bertan bera botatzen dutenean, eta eta ohartzen zaren antze. Esan ez usten duten nuen. Behintzat batzutan ohartzezea, eta beste batzutan jaten dezu, eta gero igual, inoiz etza jabetzen, edo gero igual denborarekin ohartzezen plan de, baino, hau? Edo ez bakea konturatzen, badago hor abixu bat, askotan, pertsona honi ez diot hau kontatu nahi, edo ez diot hau bestea kontatu nahi. Dakagunan sentsazio hori, ditugu lagunak edo dakagu jendea ondoan, batzutan, hori, gauza kontatzeko erraztasuna da duguna. Guregatik eta beraiengatik, ze harremanak dira bien arteko hartu emanak, ez? Sentitzen, hasten garenean behin da berriz, pertsona baten aurrean, sentitzen duguna, kontatzea kostatzen zaigula. Ez dugula zilegitasuna sentitzen. Ez gaudela eroso, ez da? Bai, fijatu hor, ez du esan nahi, euneko eunean hau denik, baina fijatu, haber, zen olako epaia jasotzen dezuen bestearen gatik. Ze izan daiteke, abixu bat, esaten duna, eske kontatzen dionanean pertsona honi hau, esaten dit, edo gutxi ezten du, neri ez dakizte gertatu zitzen, askotan ere, holako mezu. Egon naiz ez dakin horekin, eta neri ez dakit, eta esatezu, joder. Lagundu nahian, baina bai. Pertsona batzuei zazpi amona hil zaizkie. Zazpikatuko bizitza bezala duen amona. Jun eta gaizkin hau eske amona hil zait, nahi zazpi amona hil zaizkit. Horrelako jendea bada. Bai, eta... Lehiak eta modua batean sartzen dira, ez da? Ni gehiago, beraz, ni gehiago baldin banaiz, zu gutxiago, hor beti jasotzen dugu mezua ni ez naiz nahikoa, edo oker nago, edo ez dut balio, ez? Baina eskotan hori etxetik ekartzen ditugun joerak izaten dira, ez da? Igual konstiente izan gabe. Bai, etxetik dakargu... Hainbeste, ia dena esango nuke, ia dena. Bai, etxetik eta, gero ja, etxetik atatzen genean gauza gutxi mugitzen dira, baina mugitzen dena oso importantea da. Baina bai, etxekoa beti badu hor lan handia, ez? Bakizuen familiekin lan egiten dut honengatik, eske hor dago mami guztia eta oso importantea da. Baina horrek determinatzen gaitu egin batean, gero hori moldatu eta aldatu daiteke beti. Eta erabat da limitea jartzea horri. Jasotzen baldin badugu mezu horiek kanpotik, konparazioa, behitu nire lagunari hau gertatu zitzaion, edo nire zazpia mona izaizkit, edo venga, hori ez da ezer, animo, ez dakize, dakagu zilegitasun guztia esateko honek ez dit laguntzen, sentitzen dut mozten ari zarela ni sentitzen duana, eta ez dut nahi. Nere arpegia izan da, barkatuko duzu, baina ezakit bapatean Inigok momentu zoragarri bat izan du, eta bere ipurdia erakutsi dugu, praka jarrita jakina, baina gelditu naiz pixkatola xokeatuta, barkatu. Nahiko arazo banituen kamararekin burrukan, eta nahi gabe nire ipurdiari zen ikusten kamaran, eta norbait kexatu egin. Eta orduan, entzule bat, Gion Lize jarri du, Goiuri aldatu zure kamararen izena, eta jarri Goiuri eta Inigoren ipurdia. Baina dena, Dona Peñan izentu ikus dezazuen. Bai, sortu dugu. Bai, entzun bai, baina oin ikusi ere. Ikusi ere bai. Gure teknikariak. Ze kanta politak ekartzen dituzun? Gaur... Bai, benetan, bakizu zer egiten dudanik? Prestatu nunean gidoia, zurekin pentsatu nuen. Bai, serio? Zerrekoan berdina esan zenian, dago jurik ere bai, esan nuen, abertze iruditzen zaiz. Ze presioa, orain beti hor ainain goran egon behar izate hori. Saiatzen naiz presioa izaten. DJ Dona. Gure terapeuta emozional eta DJ den Dona Peñan iznieto etorri da gurera. Eske, ben nire bizitza pertsonala hasiko naiz kontatzen, baina larun batean DJ ikastaro bat egitean hijoa. Benetan? Wow! Bueno, nahi duzunean, hemen, jarri
jarri dezakezu, hola, sesio bat egin dezakezu. Bueno, ez dakit olako DJ-a izango nintzen, edo izango naizen, baina bai, musika oso terapeutikoa da. DJ Emotions, edo, zure izizena hori da. Edo DJ Pure. DJ Pure. DJ Pure ez dut ulertzen. De pureta. Purea. Ah, ostia. DJ Trauma. Bai, gehiago zentzet, DJ Trauma. Baina abestiek badute, ni saiatzen naiz, bueno, beti ezin da gaiarekin lotuta egon, baina bai gaia edo nerekin edo nere esperientziarekin lotuta egotea, azkenean, bueno, pues niretzako musika oso terapeutikoa da, eta ni terapietan ez dut erabiltzen musika hola zuzenean, baina formakuntzetan pilo bat erabiltzen dut, eta ariketak egite ditugunean hor dago, eta selekzioa dago, eta dena dago oso pentsatuta, beraz, bai, musika garrantzitsua da nire bizitzan, eta nire lanean ere bai. Hau zein da? Déjenme llorar, Carla Morrison. Quiero sacarlo de mi pecho, con mi llanto apagar este fuego que arde adentro. Déjenme llorar, quiero despedirme en silencio, hacer mi mente razonar, que para esto no hay remedio. Abesti hau asko gustatzen zait, bueno, esaten duen guztiagatik, baina betez ere hori estremilloan, esaten du Déjenme llorar ez, utzi nazazue negar egiten, eta justo hortaz ega pixkatitz egiten ez, utzi sentitzen. Azkenean da utzi sentitzen hori kanporaka, baina barruraka ere bai, utzi ezazu zure burua sentitzen duena onartu eta ez mugatu. Eta justo ginean pixkat, edo nahi dut trasladatu mezu hori, dakagula eskubide guztiak kanpokoei esateko aizue. Honekin epaitua sentitzen dut nire burua, edo sentitzen dudana, eta ez dut nahi, ez dit laguntzen, edo dena delakoa, eta bai gure buruari. Bai, ni batzutan nire buruarekin komunikazio oso sakona ditut, eta batzutan da, ostia, dona, hau ezin diozu esan zure buruari, eta muga bat jartzen dut, eta listo, ez? Beste norbaiti esango baranio bezala. Eta ekarri nahi dut nire lagun baten esaldi bat, bueno, entzuten badit, igual akatzen nago, baina botako. Anonimoa da, beraz, amari esan zion behin kontatu zian, nolabait, amak honek ez dit laguntzen, ez? Eta iruditu zait alduntze brutala, nun bestea zaintzen dugu, zaigira esaten niri horrela ez tratatu, baina ez bortizkeritik ez ezer, baizik eta maitasun guztiarekin, esan ez, agian zu laguntzeko esaten diazuna, niri ez dit laguntzen. Eta oso polita da, eta harremanetan behar dugu hau. Bai. Ez dago komunikazioa batzutan, eta olako gauzak esatea, maitasun guztiarekin bestea zapaldu gabe, ez eta mina eman diozaio egun bat besteari, baina zapaldu gabe, beharrezkoa da harreman osasuntsuak sortzeko. Eta ez dagoelako formula magikorik. Ez dago inoiz. Ze, niretzat balio duna, ez? Balio dun horrek bestearentzat agian ez du balio, eta ez daukagu formula magikorik de norbait etortzen baldin bazaizu triste dagoelako edo ez dago erantzun magiko unibertsalik. Ez dago. Bestela oso erresa izango. Bestela dena oso erresa izango litzateke. Baina, orduan, ikastea, norbaitek zerbait, zu hartzea norbait ari dela zu laguntzen saiatzen eta zuk esatea, bida honek ez zit laguntzen. Hori da, bueno, hori da alduntzea bider mila. Eta hori jasotzen baldin badezuen, norbaitek esatea izuela, hau ez esan, edo behitu, probatu honela, mesedez ere ezartu pertsonalki zuentzako kritika bezala, ze esango nuke, euneko unean ez da gustatzen zatea, baina egin handian ez da ala. Vale, ze askotan, osea, uste eta asko gustatzen zaigola orokorrean hitz egitea eta limitea jartzea bata besteari osasuntsu batean, orduan nolako mezua jasotzen ditugunean, osea, opari bat dira, eta jasotzea behitu, honek ez dit laguntzen, probatu honela, mina hartu dezakegu horrekin, eta min hori sentitu ere bai, ze batutan hori limiteak jasotzea, mina ematen digu, baina polita da. Eta jakin bestearekin egoten ez ere esan gabe. Askotan ez dakit soluzio bila ibiltzen gara, segun ze izakerako pertsona gean, ez? Eta norbaitek zerbait esaten dizunean zeitun, ez begira, zuk egin behar duzuna da, hori ere da, igual ez du ez ere egin behar, igual behar duena da zure entzumen aktiboa, zure besarkada bat, zure egote hori, zure epaiketa eza, ez? Hori ere laguntzea dela. Bai. Utxunea, batzutan, ez? Bai, horregotea.
bueno, utxunea baino, utxunea eman daitekela hitzekin, alegia, eta egote hori hitzik gabeko egoera batean. Eta zalantza degunean galdetu. Oso importantea ere bai, esatea zerbait behar dezu, porque batzutan ondokoak bakarrik behar du ustu, ez? Eta baitu ala nago, baino lasai, jazta. Nik asko egiten dut azkeneko urteetan galdetu, nolabait lagundu zaitzaket? Txupolita. Jazta, eta orduan, erantzuten didate, bai, ez. Esaten badidate bai, nola. Hau da, galdetu, benetan pertsona horrek zer behar duen. Ze askotan guk egiten dugu, guk nahiko genukeena guri egitea egoera horretan egonik, eta denak desberdina gara. Bai, hor kontuan izan behar dugu ere bai, askotan erantzuna izan daitekela ez, baino bai... Baino berez bai, noski. Orduan hor, bueno, segun kontuan izan behar dugu zein dakagun frentean, prest dagoen ez, porque batzutan esan dugu, ez dugu behar laguntzik, ez dut behar laguntzik, baino justo aigea eskaten laguntza, ez, edo kontrakoa, orduan, bueno, hor, bueno, pues, niretzako oso polita da, eta iruditzen zait harreman ekilibratua, orekatua, eta bakoitzaren aldetik aldundua sortzen dula, baino, bakoitza izan behar da bere sentitzen duraren jabe eta arduradun, eta beti ez gaude. Orduan bai, batzutan, naiz eta ondo otik jaso, ez dut behar laguntza, batzutan da, ja maitea, bai, behar dut. Arre naiz jaso, kasu estremoa jatzen. Bai, estremo batean, hori da. Nun, ez dakit, drogetan murgilduta dagoen norbait, nun... Ez dan bere buruaren jabeo, ezin denean izan, alegia, zera bateaz bestea. Hori laguntza da, bueno, pues hemen nago, eta jazta, ez? Eta ez dugu ezer egingo, baina zurekin nago, eta... Ez zaude bakarrik. Hori da. Eta bai, errespetatu behar dugu bestearen eskaera edo beharra, eta, bueno, pues gu ere moldatu hor, ez? Azkenean, esan dugun harreman bat da, bien arteko hartu eman hori, eta biak sentitu behar gara algearen eroson albaldin bada. Eta hor, bestea zaindu, eta gure burua zaindu, horrelako mito ez laguntzaileak saiestuz, ez? Ez dago era bakar bat sentitzeko egoerako zehatz baten aurrean, bakoitza dakagu gure egia, gure egi mentala, gure egi emozionala, eta horri eman behar diogu tokia. Bai, zainduaz horrekin egiten duguna. Oso ondo. Eta gure entzulen erantzunak jakin dituzu? Hori aipatu behar dugu, ze galdetu diegu. Galdetu dugu, noizbait esan edo jaso duzun, ezen uke horrela sentitu behar edo horrelako mezurik. Eta 185 dio, baietz? Euneko... Parakatu guantxaldatu da, 186ak, baietz? Ara? Zuzenekoan. 104ak ez sorte dunak. 104 hori direnak. Eta galdetu diogu, eta baiezkoa bada, nolako eragina izan du zuregan, eta bueno, erantzun batzuk hemen irakurtzearren, kargatzen balin bada. Norbaitek esan du, iraingarria da. Beste batek, epaituta sentitu naiz. Egin behar dudan horretan murgilduta eta inola ere ez ulertuta. Eta beste batek dio, sentitu naiz ez nindutela konprenitzen eta onartzen sentitu dut. Beste norbaitek frustrazio handia. Normala ez naizela pentsarazi didaten nere buruaz. Beste norbaitek eragin negatibo ez ulertua sentitu naiz, sentitzen dudanak garrantziarik ez balu bezala. Bueno, argi dago, mezu hauek ez dutela laguntzen. Posten naiz entzulen edo Instagramen atzean zaudeten pertsonak zintzoak izatea eta horrelakoak kontatzea, ze honek asko laguntzen du ikustea, bai zeni etortzen aizonea, hitz egiten dugontaz, baina ikustea zuek ere bai ala bizitzen zuela eta elkarrekin konpartitzea horrek esortzen du ere aldaketarako indarra handia, ez? Orduan, bueno, guazen saiestea onerako mezuak, azkenean sentitzen duzuna hor dago zerbaitengatik, zerbaitetarako, ez? Eta onartu, kasu egin eta horrekin aurrera, eta behar badezue edo behar badezu limiteak jarri kanpoari esan ez, aizu, honek ez dit laguntzen, hau ez dut nahi, ez da egia, ze nik sentitzen duana egia da, eta punto, eta hori kanporaka eta barruraka batzutan gure pentsamenduekin horrelakoak egite ditugulako ere bai. Zoragarri DJ Dona. Horren gogokin gelditu gara, Bueno, larumata honetan dut, beraz, urrengo saioan igual... bai, Ojo, jarriko dizu... Ekarri zera. Ez dakiz egingo. Traktorra jarriko dizu. Tu portatil batean da, tukutun. Ez dakiz zer da. Ez dakiz zer. Aizue, nahi izan diate traktorean zerbait inbartala hemen da. Aspikatuko izue. Dona Pellaniz Nieto, urrengoan arazo tekniko gutxiagorik. Venga. Hori da.
beste esperientzia batzuk. Saiak ere egingo dugu. Traktoreak inobeto. Mila esker. Mila esker. Eta txalde hona izan. Izan ondo, aio. Eskerrik asko, laizter arte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632 944 zenbakira. Berriz esango dizugu. 644-632 944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Eguna motel hasi duzula? Guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin. Musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00 musikaria. Keep calm and bigarren kafea. You call me again, drunk in your Benz. Horik bitartean kontatuko dizuen momentu honetan, gure hurrengo gonbiatu ari dela karta batzuk ematen Goiuriri, gero magia egingo dugulako, eta Goiuri izango da, interakzio horren arduraduna. Wow. I don't relate to you, no, 'cause I'd never treat me this shitty. You made me hate this city, and I don't talk shit about you on the internet. Never told anyone anything bad, 'cause that shit's embarrassing. You were my everything, and all that you did was make me fucking sad. So don't waste the time I don't have. Iluntasun haundienean argizpiak aurkitu daitezkela ikasten dugu bizitzan aurrera egin ala, ezta? Aukerak askoetan, momentu ez egokietan ere jaiotzen direla badakigu. Baina horretarako begirada fin eta berezi bat behar da, eta gogoa lagun hauek antzemateko. Momentu latzenetan, bizitzaren magia non gelditu ote den galdetzen diogu behin eta berriz gure buruari. Beti hor egon denaren ahanzturan, murgintzen garelarik. Badakigu denontzat ez duela esan nahi berdina magiak. Baita kontzeptu berdina adierazteko ere, beste sinonimo bat erabiltzen dela, ilusionismoa. Zeitz polita ere, Mugimenduan dagoen ilusioazari baita. Irudipenaren sinonimotzat ere hartu ohi da, baina guri gehiago gustatzen zaigu poza sortzen duen pentsamenduari eustea. Ilusionista edo magoa izatea gure txikitako amets partekatua dela esan genezake. Unibertso enigmatiko bat irikitzen baitzigun, dena posible izan ziteken bat. Badira ametsetik errealitatera salto egiten duten trikimailurik erabili gabe. Lan asko eta itxaropena lagun dutela. Besteoi bizitza liluragarriago egite aldera. Pandemiaren erdian, iluntasun amaigabean, bi lagun ilusionistak izan nahi zutela erabaki zuten. 4.000 urte baino gehiago dituen ogibidean aritzeko aukeraketa egin zuten. Gizartean argizpiak izango zirela erabaki zuten. Beraiek enigma izena dute, eta gaur bietako bat dugu gurean. Eneko Gutierrez Labandero, DBH bukatu ostean, mantenimendu elektromekanikoko erdi maila ikasten hasi zen Urretxun. Magia ikasten bere kabuz 2014an hasi zen, baino 2020ko abenduan enigmaren lehen ikuskizuna egin zuten. Hor konturatu zen alegia artista izan nahi zuela. Ez da Eneko? Bai, kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon.
Eta artista izan nahi zenuela sentitu zenuenean, edo jakin zenuenean, ze hurrengo pauso hartu zenituen? Ba, hurrengo pausoak izan ziren nire gurasoi konbentzitzea. Epa. Oraindik horrela gabiltza, artista nahi izatea nahi dugu. Zaila da. Baina erraz izan zen nire gurasoekin. Eta hasi nintzen ja taen ikasten, Donostin, eta orain arte. Orain ja dauzkeu ia astero ikuskizunak eta bar, eta oso pozik. Eta zer sentitzen da magoa izatean, ze esan dugu, ez? Txikitan ikuste du denok nahi genuela, ez dakit nik magia borras jokua nuen, bai badakite pixka dala 80eroa, baino zer sentitzen da magoa izatean? Ba, ume bat bazen bezala. Ze ona. Ze polita. Bai. Ze sentsazio ona. Bai. Eta ere polita da, ikustera etortzen den jendea ere berdina sentitzen dula. Orduan gehiago gustatzen zaigu. Umetu egiten gara, ez da, magiaren aurrean, ilusionismoaren aurrean. Zergatik ilusionista, edo igual zaizue ilusionismoa erabili edo magia, edo... Bai, biak berdin, baina guk nahiago dugu ilusionistak ezatea. Zeba azkenean magia denok dakigu trampa daukela, eta azkenean saiatzen garena da, gure trukoekin, jendeak ilusio bat hartzea eta magia bezala bere burura sartzea. Eta azkenean da oso polita. Benetan baietz. Enigma zu eta Maria Arandiak osatzen duzu, ez da? Gaur Maria ezin da gurekin egon. Gaur ez da baina, hemendikan berantzat agur bat. Bai, muxua handi bat, Maria, badakigu, osatze prozesu batean zaudela, ez da dila zer izan, eta agian akaso hurrengo batean ere hemen izango zaitugu. Bigarren kafean. Hori da, bigarren kafean, hau da lehenengoa, zurekin bigarrena Maria. Eta, konta iguzu, nolakoak diezuen ikuskizunak? Oraingoz, farandulan egiten deguna, ze bada nun egoten gehan habitualmente. Donostian, ez da? Farandula mikroteatroko... Hori da, Egia kalean. Eta han egiten ditugu 20 minutuko ikuskizunak, eta orain arte dauzkegu 3, La cosa va de ases, La cosa va de jotas o de damas, eta susurros. Susurros da aquello poético, da pertsonalago, da lehenengo nire magia eta gero Mariarena, baina normalmente beste biak dira ja bikotea. Bion artean egiten du magia eta dira magia y humor. Eta susurrosetan, xuxurlatuaz edo ez dakit nola esan genezaken, zuk esan duzuna, magia poetikoaren inguruan, aritzen zeate, magia pertsonalaren inguruan, eta zure kasuan gainean ikuste dut gizartearen inguruko gogoeta ere egiten duzula, ez da? Edo nola da hori? Azkenean magia ere da gure barruan daukegun guztia ateratzeko modu bat, espresio modu bat. Eta azkenean magia daukezunen pentsauta zeregin, gioiarekin, azkenean da idaztea zu sentitzen dezuna eta hori ere oso polita da. Eta azkenean hori, molestatzen zaiguna edo hori esaten dugu magiaren bidez. Eta zer esaten duzu? Nik nirean adibidez hitz egiten dut gure sueños, gure ametxei buruz. Hitz egiten dut saiatu behar garela betetzen eta hori, eta beldurrak kentzen eta guzti hori. Gogoz gelditu naiz, badaki gainea, gero aurrerago esango diguzu noiz ikus zaitzakegun edo noiz eta non. Txoin jarraitu aurretik. Bai. Txatean. Zer diote, ba? A ber. Haupo, eneko makina gorazu. Ikusiko dezu ze ondo egongo zeate, legazpi arra. Oso ikuskizun politia, jun ikustea gorkak di hori. Gorka egon zen susurrosen estrenaldian. Egon zen Gorka, Joarrekin. Hemen famili txikia handi bat gara, Orain maitena jarraitu galderekin, baina hau aipatzekoa zen. Bai, aipagarria zen. Pandemiaren erdian sortu zineten, kontatu, nola izan zen hori? Azkenean, Maria eta biok ezagutu ginen 2018. Gainera izan zen momentu arraro bat, zeba nik negoen ja magia uzten. Zeba ez nekin nola ikasi, ez nekin... Baina Maria gertu zen eta berriz nire magiaren gogoak piztu zitzaizkidan. Eta
hitz egiten genuen broma modun, biak batera ikuskizunak egitea. Baina gero kontora ginen, ja ez dela broma. Eta orain arte, ikaragarria da lortu duguna orain arte. Eta pandemia izan zen pixka bat el punto de inflexión, zera esan genuen, orain ezin dugu ezer egin, guazen aprobetxatzea proiektua montatzeko, eta ja pandemia hobetzen juten denean, baina azten gara ikuskizunak egiten, eta orain arte. Gainera zuen ikuskizunak 20 minutukoak izaten dira, baina nahi izanez gero bat baino gehiago hartu daiteke esan nahi dut. Ikuskizunak ere oso malguak direla, ezta? Bai, gainera daukeu, hau da pizkat esklusiba, baina... Ai, ze ondo! Primizia. A ber, ez daukagola kling, edo hola... Gukingo dugu? Kling, primizia momenta, venga, bota. Azaroan estrenau behar dugu beste show bat, dela La Cosa Va de Janis se sabe. Dauzkegu... Janis Joplin! Da trilogi bat, lehenengoa da La Cosa Va de Ases, itzeten dugu sobre los ases de la baraja. Gero bigarrena da La Cosa Va de Jotas o Damas, ez dakigu zeri buruz da, hori bakarri farandulan ikusi dezake. Eta gero ja, hirugarrena ez dakigu zer ez joan behar da. Orduan daukegu pentsauta hiru horiek juntatzea, 3 horak 20 minutu irauten dute, eta 3 haiekin ordu bateko show bat, ikuskizun bat egitea. Eta hori da gure intentzioa. Ni pentsatzen dut, bestaldean, hor irratiaren bestaldean, egongo dela pentsatzen duenik. Begira, hau agian nire, ez dakit, urtebetetze festarako, edo agian, ez dakit, konbentzio baterako, edo agian, ez dakit, mintegi bateako gaur egun eta kultura eta, artea ere guztartzen dalako gauza askoekin. Nola jarri daitezke zuekin harremanetan eta zein da prozesua, ze badakit oso pertsonalizatu egiten duzuela? Bai, horrelakotan urtebetetzeak eta egiten ditugu pertsonalizatuak, eskatzen digutena, amoldatzen geha beraien eskaerarei, eta egiten dugu korreoz edo Instagrametik jendea idazteko eta han... Begira, jarri egingo dugu, hemen daukateta. Kopiatuko dugu, eta hola jende guztiak jakin. Bien bitartean, Gorkak esan digu, haupa eneko makina gorazu. Bai, esan duzu. Aipatu ditugu. Baina oso ondo da, horrelako gauzak bi aldiz. Ni hemen ebilen urrengo edukiek prestatzen, eta momentu batean eta parte teknikoa ere zorionez, Iñigok kontrolatzen duelako eta gainean dagoelako. Gaur buruko minasko material izaita. Horrelako egunak ere behar ditugu. Igual, magia falta izango da. Igual da, hemen eskuartean dauzkadan karta hauek. Ara, igual bai. Zuek ze kartak dituzu, Erakutsi daitezke? Erakutsi daitezke? Bale, ikusten nahi nintzen. Eta, eskatu nahi dut entzulei eta ikusten nahi dutenei streama, alba dute baraja bat hartzeko, beraien etxean, eta hartzeko kartak batetik 9 karta. 9 karta. Bai, bat, 2, 3, 4, 5, 6... Horixe dauzkandik, lehenengoa bihotzetan, bigarrena treborretan, eta bai, hori berdin da. Bakarrik zenbakia da garrantzitsuna, balioa. Bai, esaten hori lagoan non dago. Nahi zutenean magia, esplikatuko et. Kalitatezkoa dira, Ni pentsatzen dut, eta bai, eta gaina oso, ez dakit, errex, ez? Horregatik, bai, eskuartean... Manejatzeko moak dira. Nabaritza hemen kalitatea daola. Eta diz, pentsatzen dut, askotan, ez dakit, magoak ikusten ditugunean, ilusionistak, trebezia berezia izaten duzue eskuekin, oso garrantzitsua da baita mugimendua, velozidadea, hori entrenatu egiten duzue? Egunero. Zenbat denbora ematen duzu horretan, eta zer egiten duzu? Egunero gutxinez 2 ordu kartekin eskutan. Osea, ja da normal, taberna batera juten banaiz, nire lagunekin itziten eta kartak eskun. Osea, egunero. Bada jendea zigarroa liatzen hasten dena tabernan antsidadeakin, aipatu dut trebola, irusta euskeraz. Bihotzak, irustak, eta ez dakit pikari nola da zaion euskeraz, Ni ez da. Ez da pika? Pika ez? Ni pika esaten dut. Pika segun non lixiba eskatzeko, esaten dute baino. Pika guazen bilatzea badazpada ere. Bueno, zuek segitan ibillatuko dut, maitena. Pika, hasta makilla. Pika, bai. Hasta makilla. El as de pikas bateko pika. As de pikas bateko pika. Bai. Bateko pika. Pixka japonierra dela ematen du, baino. Eta, konta eguzu, agian ja denbora eman diogu etxean dagoen jende orori edo ofizinan, Euskal Hornun, kartak eskuratzeko, eta orain, zu kontatu. Ere, Goiuri eman diot papel bat,
Eta hor, ez ireki oraindik. Ez. Hor dago gauz bastante importante, ez? Oi, ama. Bera, jarri behar ditugu, 9 kartak, tablero bat izango baliz bezala, A, bat, bi eta 3 goian, ezkerretik eskubira. Vale, a ver. Bat, bi, 3. Hori da. Gero, erdiko jaran, 4, 5 eta 6. Bai. Eta bekoan, 7, 8 eta 9. 3 ilara dira, ezta? Hori da. Ezkerretik eskubira hasita, bat, bi, 3, bigarrengo iaran 4, 5, 6, eta 3. 7, 8. Hori da, etxean ere berdina egin. Eta orain ja dauke papel bat goiuri, behira, ireki. Eta esan tituloa, izenburua, ze jartzen duen. Zorte onaren gida. Behar nuen. Eta urrengoa ze jartzen du? Hemen dauden instrukzioak ondo jarraitzen badituzue, betirako zorte ona edukiko duzute. Hauki pixkat punto... Bai. Ondo. Hori izango da, daude instrukzioak hor jarrita, eta dena ondo ateratzen bada, bizitza guztirako zorte hona edukiko duzute. Ai, ama. Goiuri, Garagardoarekin topa egiteko badu 7 urteko zorte, baino beste zerbait txarra izatearen beldurra, ez dakit gaur nola biziko duen hau. Ai... Ez bada ateratzen, ez da gertatzen, baino... Altera behar da, esan duzuna eta gero? Favorez, atera behar da. Bai, bota. Orduan, begira, irakurri lehenengo batxa. Bale, atza jarri nahi duzun kartaren gainean. Atza jarri nahi duzun kartaren gainean. Izan dezake, zu nahi duzuna. Bale. Orduan orain? Mugitu atza kartan dagoen zenbakiak esaten duen bezala. Hori da, hau da, 4 bat baldin bada, 4 aldiz mugitu, baino... Baina ezin da diagonalean mugitu, bakarrik horizontalean edo vertikalean. Hori da, bakarrik ondoan dagoen kartak edo goian edo behan. Gainean edo azpian ditu. Ados, baino 4 mugimendu behar dira, 4 izan ezkero. Bai, eta 6 baldin bada, 6 mugimendu, bakoitza bere eukiko do. Bai, horren urratxa? Bale, baina ez egiten duzu, gainean jartzen duzu karta edo mugitu egiten duzu, edo behatza bakarrik, atza barkatu, bai, jazta. Bale, kendu batekoa, ez dago inor karta horretan. Ez dago inor batekoan? Ez, ni ez. Bale, baina... Ez altxatu behatza, behatza dagoen tokian, bai? Bale, horrengoa? Bale, atza mugitu 3 aldiz. Baina berriro, diagonalean ezin dugu. Hori da, ondoan dagoena edo gainean edo azpian. Bale. Barkatu. Mugitu gabe, 2 eta 4 kartak kendo. Ez dago inor karta horietan. Ez dago inor, 2 eta 4? Ez? Bale, ondo guaz. Barkatu eske papera eta atza eta... Igual pixkat gehiago apartau. Bueno, aldezu utzi hori dago, horatu... Olexe. Listo. Bale. Atza 5 aldiz mugitu. Horizontalean edo vertikalean? Bale. 5? Bai. Bai, 5 aldiz mugitu jartzen duen. Bale, jarritu egingo dute. Mugitu gabe, 7 eta 9 kartak kendu, berriro ere ez dago inor karta horietan. Ondo? Baina nola da posible? Oso ondo guaz, oso ondo. Bale. Ai, ama. Beldurra da. Honek beldurra maten. Ez, zoriona eta zortiona, eman behar digu. Beldurra maten dit. 7 kendu dugunez, 7 aldiz mugitu. Ai, ama. Bale. Ez, bale, barkatu. Begira, ni jarri barretu horrela, jendeak baita ikusi, ez dakit. Abida, oso ondo maitena. Horrela, bueno, ez dakit. 8 kendu, ez dago inor zenbaki polit horretan. Arrazoi. Ez dago inor? Ez. Ez? Kendu ere 8? Ai, ama. Onuzkalde karriko dut horrela. Bale, 3 galditzen dira besterik ez. Mugitu zure izenak dituen letra zenbakien arabera. Hau ja, bueno. Bakoitza bere zenbakia ikiko du. Ari zeneko, 5 letra. Orduan, 5 aldiz mugitu. Zuen izenaren arabera. Goiurik. Bale, jazta. Bale. Listo, bota. Horrengoa? Mugitu zauden kartak esaten dizun zenbakiaren arabera. Bale. Bale. Bai. Venga, Goiuri, eman. Kendu 3 eta 5 kartak. Bai. Boa. 6 kartan bazaude? Bai. Zorionak, betirako zorte ona lortu duzu. Erakutsi ezakegu. Denok 6 daukagu.
Lortu duzute? Ba, zorionak denoi. Ez da sinisten. Zorionak denoi. Zorionak eta zorionak Eskerrik asko. Zorionak datorrik Eta erakutsiko dugu besteak ez direla seiak, ez da? Ez dala, Bai, jendea egin norbaitek egin du. 6 atera zaie? Ez dakigu, oraindik ikusten atza, oraindik karten gainean edukiko dutela ziuraski, baina bueno, gero esango digute. Bueno, Eneko, aizu plazerra, hemendik aurrera... Ikuskizun berriarekin beste bueltatik marko duela. Bai, Mariarekin etorri berra daukazu, urrengoan, eta hori, tarte bakoitzaren inguruko zerbait. Igual jarriko dizugu hortxe mai bat eta kamera bat, eta... Hori da. Bai, guk pozik. Aurre ikusiko dugu hori ere, eta, bueno, eskerrik asko, eta zorionekoak zuek, eta zorionak zuei, ausartak izateagatik, zuen ametsak egi bihurtzeagatik, eta gurekin partekatzeagatik. Mi esker zuei. Eskerrik asko, Eneko. Eta dena, mi esker. Zan ondo. Eskerrik asko. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Asteburuko sorpresa izan da. Urteko liburu honenaren planeta sariak aurten sekulako ikusmina sortu du, ze gainera duela aste batzuk, aurten saria milioi batekoa, euro, noski, dirutan ari naiz, milioi batekoa izango zela jakin genuen. Hau da, diruari erreparatu ezkero, aurten Nobel saria irabaztea baino hobea izango litzateke planeta saria jasotzea. Eta horregatik lehenengo ikusmina iritsi zen, eta gero, pum! Zaplastekoa. Carmen Mola idazleari eman zioten saria. Baina eszenatokira 3 gizon igo ziren. Jorge Díaz, Antonio Mercero eta Agustín Martínez. Carmen Molaren historia 2018ko maiatzean hasi zen, Madrilgo liburu azokan. La novia gitana liburua argitaratu zutenean. Estreinaldia nahiko diskretua izan zen, baina hilabeteak aurrera joan ala pausoz pauso fenomeno bilakatu zen. Urrirako 20.000 ale saldu zituen liburu hark. Garai hartan asko espekulatzen zen idazlearen nortasunarekin. Batzuk zioten polizia zela. Izan ere liburuan agertzen diren heriotzen gordintasuna eta realismoak, ez dakit, hori pentsatzera eraman zituen batzuk. Eta beste batzuk aldiz esaten zuten, zinemaren munduarekin zerikusia zuen norbait izan behartzuela. Ze, ez dakit, kontakizunek badute zinematografia puntu bat. Eta gutxi batzuk, gizon bat zela, ohartarazi zuten. Tartean, Rosa Montero kazetariak horixe esan zuen aurreko urtean. Rosak, eta beste askok, espero ez zutena honakoa zen. Carmen Mola ez zela gizon bat, 3 gizon baizik. Baina esan bezala Rosa Montero etzen ohartu zen bakarra izan. Ana Ballabriga idazle aragoidarrak 2020an idatzi zuen liburuaren basakeriagatik gizon batek idatzitakoa izan behartzuela. Izan ere, eta hau beste eztabaida bat izan daiteke, baina azkeneko urtetan gizonek emakumeak deskribatzeko dituzten arazoak ez dakit, agerian geratu dira.
Adibidez, ez dakit ezagutzen duzen, baina aurtengo maiatzean abildua Men Bright Woman Instagram kontua ireki zuten. Hau da, abildua gizonak emakume idazten du. Bertan, gizonek idatzitako liburu zatiak jartzen dituzte, emakumeak nola deskribatzen dituzten ikusteko. Eta adibide bat botako dizuegu, Rise of Gods liburuko adibide bat. Nahi izan da ere lotu ezin zitekeen txalekoa zeraman. Bere titi erraldoiek bere alkandorari bultza egiten ziotelako. Kontinente arteko 2 misil balistiko balira bezala. Ez dut uste emakume batek hitz horiek erabiliko lituzkenik bere bularrak deskribatzeko. Sekula ez. Baina Carmen Molaren idaztekoerak susmoak piztu bazituen ere irakurle gehienek historia sinetxe egin zuten, edo genuen. Pertsonaia bat eraiki zuten, Carmen, andereinoa, 3 seme-alaben ama, kontziliazio magikoari esker 3 eleberri idazteko denbora izan duen emakume madrildarra. 3 urtez elkarrizketak eman dituzte. Emakume gisa erantzuten noski, baina badirudi 1 milioi bat aurrean jartzen dizutenean, ez dakit, antzezlana bukatzeko ordua iritsi dela. Eta antzezlana bukatu da, baina nik historian zehar beren idazlanak anonimoki edo ez izen maskulinoaz sinatu behar izan dituzten emakume idazle guztiengan pentsatzen dut. Hori egiten baitzuten argitaratu alizateko, edo existitu alizateko. Abixatu zigun Arthur Rimbaud idazleak, poetak, honakoa esan zuenean. Emakumearen erabateko morrontza amaitzen denean, beretzat eta bere kabuz bizi denean, gizonak libre uzten duenean, emakumea poeta izango da. Bai, bera ere bai. Anonimotasuna izan zen emakumeak bere benetako bokazio literarioa erakusteko erabili zuten lehen estrategia. Klandestinitatera kondenaturik, emakume idazleek bere nortasuna jakinarazi gabe argitaratu behar izan zuten. Jane Austen horren adibide ona izan zen. Sentitua eta sentiberatasuna, 1811koa, eta ondorengo arrotasuna eta aurreiritzia, 1813koa, argitaletxeetara eskuinskribu anonimo gisa bidali zituen. Hiltzen arte, ezin izan zuen Jane Austenek bere benetako izenarekin sinatu. Pertsuasioa, hil ondoren 1817an argitaratua, idazleak sinatutako lehen eleberria izan zen. Mila 1857an, Jane Eyre argitaratu zutenean, lanaren egila Currer Bell zela agertzen zen liburuan. Baina Bell ingelesezko literaturako eleberri erromantiko onenetako bat idatzi zuenaren nortasuna ezkutatzeko erabili zuten ez izena zen, besterik ez. Une batez askok pentsatu zuten maixulan horren egilea, hau da Jane Eyreren egilea, William Makepeace takera izela, ordurako dagoeneko hainbat liburu argitaratuak zituena. Baina handi gutxira, misterioa argitu zuten. Charlotte Bronte izeneko idazle gazte eta hasiberri bat zen Jane Eyreren egilea. Gaur egun literaturaren klasikotzat hartzen den literatura arrakastaren egilea. Emilik eta Anek, Charlotten bi aizpek, izen ordon maskulinoak erabili behar izan zituzten bere lanak argitaratzeko. Wuthering Heights eta Agnes Grey, urren ez urren. Baina anonimotasuna edo izen maskulino baten atzean ezkutatzea etzen nahikoa izan zenbait kasutan. Edo galde diezaietela Colette frantziarrari. Colettek onartu behar izan zuen bere senarrak bere lanak sinatzea, eta hori lapurreta da. Sidonie Gabriel Colette berako 20 urte besterik ez zituen 1883an Henri Gautier Villars idazlearekin ezkondu zenean. Bere senarra berehala konturatu zen Sidonie gaztearen talentuaz, eta zalantzarik gabe eskatu zion berak haurtzaroaz eta nerabezaroaz zituen oroitzapenetan inspiratutako eleberri sorta bat idazteko. Baina hori bai, Gautierrek sinatuko zuen. Seriaren lehen lana, 1900ean argitaratua, berehalako arrakasta izan zen, eta Gautier beraren itxaropenak gainditu zituen. Fenomenotzat hartu zuten askok kritikaren eta publikoaren goraipamenak jaso baitzituen. Irabaziak lortzen jarraitzeko irrikaz, berak, Gautierrek, emaztearen konzentrazioa errazteko aitzakiaz,
Colette etxean giltzapetzea erabaki zuen. Biek partekatzen zuten etxean noski, eleberri gehiago idaztera behartzeko. Azkenean, Colette gaixoak, 10 urte pasa zirenean, dibortzioa lortu zuen, eta bere izenarekin liburuak argitaratzea lortu zuen. Rosalía de Castrok abixatu zuen. Gizonek, deabroari begiratuko lioketen baino kerrago begiratzen diete emakume idazlei. Rosaliak, bai, bazekien zerbait. J.T. Leary, Laura Albertzen, George Sand, Amandine Dupin, George Eliot, Marianne Evans, Fernán Caballero, Cecilia Bol de Faveri Larrea, Victoria Catala, Caterina Albertzen. Tira, baina ez da aurreko mendetako zerbait. J.K. Rowling Harry Potter liburuen idazleari esan zioten bere generoa ezkutatzeko eta ez sinatzeko bere izenarekin, hau da Joan Rowling bezala. Behintzat, zorionez, ezagutzen ditugu emakume hauen istorioak, eta aldarrikatu ditzakegu, baina anonimo asko daude, eta horietako asko emakumeak dira, eta ez dugu sekula beraien ahotsa ezagutuko. Horregatik da hain itxusia Carmen Molarekin egin dutena. Aipatutako emakume horien guztiekiko iraingarria delako. Emakumeon memoria historiarekin jolasten duelako. Eta beste behin, emakumea merkatuko produktu bilakatu dutelako. Eskerrik asko, Goiuri ez izarandia. Zuei. Eta gu bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Nintzena zoroitzean beste bat ikusten du, iraganean oroimenaren oraina. Izan nintzen amaite dudan horbaitan, ametsetan besterik ez bada ere. Gaurko ilunak argitzen tarteari hasiera emateko, Benito Lertxundiren oroimenaren ordaina, diskoko abesti bat aukeratu dugu, nintzenaz orointzen naizenean, ze gaurko gaiak badu erlazioa oroimenarekin. Guk baino beto azalduko du Juan Ignacio Artxoak, ze guk gidoia irakurri dugu dagoeneko, eta esaldi batzuk gustatu zaizkigu, interesgarriak iruditu zaizkigu. Bai, atzean zer dagoen jakin nahi dugu alegia, ze beti bezala bere, nola esan zuen, provokazio puntua ere izaten du, ezta? Gustatzen zaiolako Juan Ignaziori hautsak arrotzea. Bai. Arratsaldeon, Juan Ignacio. Arratsaldeon. Beraz, noraino hel daiteke herri oroimena, hori da gaurko gaia. Nahiko potoloa. Bueno, hariningo deu. Hariningo deu, bai. Bai, bueno, esaera da, ez da, Euskaldunak, aspaldiko gauzak gorde ditugula, ez da, herri oroimenean. Eta, bueno, beti bezala, desmitifikazio puntu bat, gauzak urardotu gabe, baino, desmitifikatu pixkat edo, zehatzago esan behar dira, ez da. Adibide bat jarriko dugu. Euskaldunei bakarrik ez dago kiguna, ez da? Jesukristo gurutzean hiltzala, hilbazan, baina, bueno, hori esaten da? Izan bazan da, ez bazan? Danok dakigu, ez da, eta kale atera, eta galdetu izkio, amarretik behatzik nik uste, esango ligukela. Kontxo, baina, aspaldiko kontua da, ez? Bueno, esaten dute, 2000 eta zerbait, urte? 2000 urte asko da, gure atxona monen kontu ez geagoatzen, laurtenare eta 2000 urte asko da, ez da? Ze gertatzen da? Herri oroimen izugarria daukagula, edo guk eta bestek?
Ez, gertatzen da bizirik dagoela. Eta iruditegi handia dagoela eta ezin aztu. Gurutzeak Gure testu inguruan indarrean dagoela. Hori da. Txana dute, zu mesetara joten baldin bazara, edo hileta batera, edo elizkizun batean joaten baldin bazara, seguru, han azalduko dela, Jesu Kristo gurutzean hiltzeneko kontu hori. Beraz, era berritzen, zahar berritzen ari da etengabe. Orduan, herri oroimenean gordetzea, ez da oroimenaren balentria, da indarrean dagoela. Errepikapenaren emaitza. Eta indarrean baldin badago gaurko testu inguruan, orduan ez da kontu zahar bat, orduan oroimena ez da tartean sartzen, ez da. Bueno, gure kontuekin berdin gertatzen da, gauza askotan. Kontua ez da, oroimen izugarria dugula herri bezala, herri oroimen izugarria aspaldiko kontuaz gogoratzeko. Kontua da, aspaldiko testu inguru bat bizirik dagoela, edo indarrean dagoela, edo egon dela gure artean, orain duela oso gutxi arte. Eta batzutan, oraindik indarrean dirauena. Horregatikan, aspaldiko kontu ez gogoratzen gara, baina gogoratzen gara indarrean daudelako. Eta jarriko ditugu adibide batzuk. Esate baterako. Mariren gora berak, noizkoak dien, ez da, nekazaritzaren astapenekoak. Nekazaritzaren astapenekoak dira, baina Mari ikusi duen jendea oraindik bizirik dago. Nik ez dut sekula ikusi. Bueno, ni ez da. Nik ere ez. Oraingoz. Nik ere ez, baina gure aurreko belaunaldian, edo nire aurreko belaunaldi berekoak ez bagara, Bagara, eso do bai. Espiritualki bada ere. 80 urtetik gorako hainbat jende gaur egun oraindik, eta agian aitortuko espadu ere jendaurrean, baina bai etxean, oraindik badira, kontatzen dutenak, gazte zirenean Mari nola ikusi zuten. Beraz, nekazaritzaren astapenekoa eta duela ez dakiz eman 1000 urtekoa, baina ez da horregatik Mariren oroitzapena bizirik dagoela. Oroitzapena bizirik dago Mariren testu ingurua indarrean egondalako, orain dela oso gutxi arte, eta pertsona horientzako indarrean dago oraindik. Eta bere senidentzako eta bere familiarentzako, nik badut nire adineko laguna, kontatzen ditena, nire amak esaten dit Mari ikusi dutela, gaztetan. Eta, pixkat harrituta esatu, nire ama persona normala da esaten du. Baina esaten dizu ikusi egin duela, hori bizirik egonda. Bizirik egonda, eta hori indikan azkenekoak ez dira hil, hori indikan esan dezakegu bizirik dagoela, ez da? Hori da, herri oroimena izugarria dugu, ez, testu inguru izugarri zaharrean, bizi gara oraindik, ez da? Eta Mari, ez dugu ikusi, baina nik neronek esaten dut oraindik, egoaize zurrunbiloa, bortitz xamar da bilenian, ara hortxe da, biltxindokiko Maria. Hori, nik eta ni bezala pentsatzet goierri inguruan eta jende asko esaten duela oraindik. Asko nere inguruko asko, Durangoko lagun asko baditut, eta Anboton lainoa balin badago, ara Mari etxean da. Sukaldean dabil, Mari. Egun nintzen, Anbotoko Marirenko bazulora. Bai? Bai, ze gainera harriaren kontra eutxi behartzara, eta txipitxapa sartzen jun, ez da bidexka bat. Eta benetan toki berezi edala, badago zerbait badago, ezin azaldu ondo, logikoki zer dagoen, baina zerbait badago. Baina zin esan dezakezu Mari ikusi zenuenek? Ikusi ez, sentitu akaso. Hori ere ikusteko modua da. Hori da. Ez pasan interneten dabilen Mari bat, tekit ikusi duzuen. Oso kitsch. Oso kitsch? Bai, Mari bat dago. Ikurrinez egindako gona luze batekin. Benetan? Ui. Tekit, Marisabina, ez tekit duzu. Marisabina? Tekit nola ditu bertzaion horri, baina. Ez duzu ikusi irudia? Ez dugu ikusi. Bidaliko dizuet. Bale, bidali. Noiz behinka bidatzen dizkiguzu horrelako, sorpresa. Ai, amo. Orduan, oroimena berez, pasadaiteke adibidez, oraintxe indarrean dagoelako bizitzen ari garen hau, eta horregatik agian oroimenaz
ez dugu tire egin behar, baina batzuetan pasa daiteke, testu inguru hori bukatu eta gero oroimenaz bai, mantendu? Bai, hori bai. Baina hori baino lehen beste adibide bat. Gure testu inguruz zaharrak zenbat iraun duen, ez da? Oso polita. 20. mende hasieran, 19. bukaeran, hobeto, Frantzian eta lehen arkeologia egiten hasi ziren usai hartzen trikuarriek eta ilobi ote ziren. Hasi ziren usai hartzen zientifikoak trikuarriek ilobi ote ziren. Eta garai berean, Barandiaranek kontatzen du, Aralarko hartzaiak trikuarri baten aurretik pasatzen zirenean, txapelak kendu eta aita gure errezatzen zutela. Batzuk deskubritzen ari ziren, eta besteak testu inguru aspaldi galdu ondoren, eta zientziari esker, eta besteak oraindik testu inguru zaharretik atera gabe zeuden. Hori oso kontu polita da. Polita da. Batzutan ze separatuta doazen, zientzia eta... Eta beidea zeinen, ze kilometro gutxi dauden, azken finean, hemendikan Frantziara. Bai. Bueno, lehen esaten zen idana. Eske Maitena beti doa korrika bizitzan eta beak esan du. Barkatuko duzu. Bagoaz aurrera. Banoa aurrea, testu ingurutik at. Honetaz aparte, generalean hori da, gertatzen dana. Testu inguru zaharrak iraun egiten duela, eta gogoratzen digula ez oroimenari esker, baizik eta testu inguruaren iraupenari eta indarrari esker. Hala ere badaude adibide batzuk oso kuriosoak. Nola informazio zahar bat gorde daiteken, ez ja gizarte mailan, baina edo famili baten baitan, edo testu inguruaren bilakaeraren kontra erabat. Eta hor, hola, aipagarri bezala, nire Zarauzko lagun arkeologo bate, Xabir Alberdik, kontatzen ziren. Zagutzen duzu? Bai, laguna dute ere. Are kontatu zidan. Ondia, Xabier, bai. Inguru hartan eskabaziotan eta zebiltzen garai batean, bazutela zantzua, uspeta, urez beroeta da izena, uspeta esate dute bain, baserri batean, hango kanposantu zarra. Uspetako kanposantu zarra. Bakizu, askotan olako gauzak entzun da, arkeologoak horren arabera mugitzen dira, eta joan ziren, eta baserrikoek erakutsi zieten leku bat, soro baten bukaeran, inongo seinalerik, koskarik, ezerretzegoen tokien beraientzat, beraiek etorri, eta eraman zituzten, soro guztia pasa, eta iritsi ziren esan zieten, hemen, behatzakin eakutsita. Eta esate ziren, inolako seinalerik, ez zegoela ezerre, bakarrik zan, erreferentzia, soroaren bukaera. Hemen, hau da uspetako kanposantu zarra. Eskabatzen hasita erromatar garaiko txalet baten arrastoak. Aterazioz. Alegia, gutxineko, 1600 urteko kontua. Bueno, holaxe, hemen, behatzekin eakutsi, eta antxe bertan industen hasi, eta material ateratzen hasi. Zer da entzumen aktiboa baita horrelako gauzetan? Ez kaso egitea, benetan, ez? Gero, beste bat, uste dut, bere kontatu nuena, Patziko Perurenak kontatutakoa, esan gendun nola sorgin hitza, 17. mendean edo hasten dela zabaltzen eta nagusitu egiten da erabat, ezta? Pixka bat, paganoa den guztia iristeko, ezta? Sorgin da, sorginkeria, horren aurretik lamia erabiltzezan, horretarako. Horregatik lamien mitologia kontu zibili behar da, zatik oso orokortzeko funtzioa du hitz horren azpilan, berez pertsonai diferenteak dianak eta danai lamia esate zai, ez da? Baina, erabilpen hori zan erdiarokoa. Eta bukatzen da, 1600 inguruan ja, bukatu egiten da teoriz. Kontu hau komentatzen, Patziko Perurenakin esaten dit. Bere aitai entzun da, goizuetako eskolara etortzezala artikutzako ez dakize, baserritik, antxe bazterrenetik gazte bat, eta behin klasean zehola, apaizak esatzen mazu, gu zer gea, kristauak ea, ez da?
Eta hola APK aldameneko, patziko nahi izan zeu, zu izango, ikupan lamiak. Irureun urte, beranduago. Itza, ja, berritu eta toki guztietan, baina artikutzako bazterratan ez. Anoa indikan, erdiaroan bezala segitze zuten esaten, ez da, bueno. Hombre, badaude ez, denboraren logikari iesa egiten dioten txokoak. Badira, olako kasu harrigarriak. Olako kasu harrigarriak. Eta familitik ikasitakoak, ez? Gero etxe bakoitzean zenbat, zaberastasun dagoen. Azkenean da testu ingurua bizirik diragoela, baina ez ja testu inguru orokorra baizik. Baizik eta etxekoa, kultura propioa, etxeko kultura propioa. Hori da. Amaitu parri kontu kontari zinete. Eta hola, testu inguruaren kontrako iraupen harrigarri hoien, azkeneko ejemploa emango nuke, Gentilen akabaran leyenda zautzen dezue, bilduta eta idatzita dauden 11 bertsiotatik batek kontatzen du oraindela 5.000 urte kontatzen bezala. Ara? Eta ez da ezer ulertzen. Testu inguru aldatu egin dalako, baina bertsio bat ez da batere egokitu. Beste guztiak egokitu egin dira. Eta sartu dituzte, motibu kristauak, eta ulertzeko ze pasatzen den, ez da? Batek ez. Gentilarriko, aralarko gentilarrin kokatzen den bertsioak, Barandiaranek hartzai bati bildu zionak, ez du koma bat aldatu. 5.000 urtetan. Zoragarria da. Eta emaitza da ez da ulertzen. Eta hori aztertzailearentzat hori da urrea da. Urrea da, zatik horrek ematen dizu klabea, horrek erakusten dizu bidea, nola besteak aldatu diren eta hori ez, eta tiratzeko aria horrek ematen dizu. Bueno, hori ere badago. Ze bidea segitu duen ze horrek, oso interesante litzateke ez da, baina belaunaldi, 5.000 urtetan kontatu dute ipuina, azkeneko 1.000 urtetan agian, edo azkeneko 2.000 urtetan, ezer ulertzez tal. Baina jaso bezala kontatu dute. Baina hori askotan egiten da. Erlijioarekin ere egiten da, gauzak kontatuta besteak memorizatu, eta aitaren semearen ez da izan bat aldiz, errepikatzen ditugu gauzak, hausnarketa sakon bat egin gabe. Indar gehiago du beste gustatzen zaigu ulertzea, esaten duguna. Eta orduan, joera da beti aldatzea eta moldatzea, esaten dugun hori ulergarri izateko, ez da? Baina batzutan balako iraupen harri-harriak gertatzen dira baitare. Harri bitxiak. Kamioneta zar baten bultzaka zintuzten igo. Aizue, hau Rafa Rueda da, Oroitz abestia, eta Rafa Ruedak igande hontan Victoria Eugenian kontzertua eskainiko du euskeria bezbatzarekin, eta guk aurreko asteko kontzerturako sarrerak zozkatu genituen bigarren kafean, eta bigarren kafeko entzule batzuk joan ziren ikustera, eta esan digute oso ondo pasatu zutela. Ara, begirazio ondo. Beraz, gu ez ginen joan, ezin genuen, baina hemen gabiltz Rafa Rueda entzuten, eta agian igandean jongo gara. Bueno, orduan desmitifikatzen jarraitzeko esan dugu, oroimena dugu beste bezalakoa. Orduan, batetik handugu, testu inguru zaharrak luzego iraunarazi dugula, eta bestetikan daukagu fosil moduan gorde diren gauzak. Fosil moduan gorde diren gauzak esan nahi du gorde dugula informazio bat ohartu gabe. Ez gara ohartun hor informazio bat, hitz bat esaten dugu, edo toponimo bat, edo hiztegian daukagun hitz bat, eta errepikatzen dugu, batere ohartu gabe hor informazio bat dagoela aspaldiko garaietara garamatzana, ezta? Bueno, egunen batean eta zeharkako bide batetik, iriste zara zerbait jakitera, eta orduan ohartze zara, ostras, hitz hau esaten dudanero, begira zer esaten ari naiz. Eta ze gauza polita izaten dan hori gainera. Sorpresa bitxiak hartzen ditugu. Batzuetan, gertatzen da, pentsatzen ari nintzen, batzuetan gertatzen dela irainekin. Iraintzeko hitz batzuk erabiltzen diala, eta gero konturatzen zehala, nondik dator
Eta Baina, arrazista eta izan daitezke, arrazista edo da, matxistak, edo edo hori- bai, hori da. izan daitezke diskriminatzaileak. Beraz, batzutan sorpresak onak eta bestetan ez hain onak. Hobe fosil modun ustea ordun. Batzuk bai. Fosila piztu gabe. Batzuk bai, Bai. baina bestetan sorpresa oso politak. Horren adibide batzuk, hola, harrigarriena izango litzateke, behin baina gehiagotan hemen komentatu duen, giarre baitza. Zoragarria. Giarre baitzaren esanahia ikusita, horrek garamatza, orain dela, 40.000 urteko. 40.000? Urteko zea kultural batea, ezta? Azkar esaten da 40.000, baina norberan buruan ere hori kokatzea zaila egiten da. Gutxi gora bera, indarrean egongo zan Euskal Herrian duela 4.000 urte arte, gutxi gora bera. 36.000 urte indarrean. 5.000 urte, hola. Eta hor ja galdu egin zen da, hor ja fosil bihurtzen da. Baina berez, fenomenoa, ikusita mapan, komentatu benuen, ezur eta haragiaren teoria, eta ezkontza arau sistema hori, ikusita mapan nondik noraino zabaldu zen, bai gutxi gora bera eman lehioke 40.000 edo agian zerbait gehiagoko adine, ez da? Bueno, hortxe dugu, hitza esaten dugunean bate konturatu gabe. Bueno, hain pixka bat hurbilduta, hain urruti joan gabe, arkeologoek esate baterako toponimia erabiltzen dute baitare, zantzuak harrapatzeko, non industen hasi komenidan, ez da? Hori Barandiaranek egin zuen, bere garaian, gentil izena zeukaten tokietara joatezan, da antxe azaltze zitzaizkion gero trikuharriak eta Burdinaroko kastroak ere, badago toponimia bat, txur, hemen intxur daukegu bat, intxur da berez eskriturat zarretan azaltzen da iruntur. Iruntur izango litzateke, tur baldin bada latinetik, turris dorre, edo nolabait gotortutako leku bat, hiri gotortua izango litzateke iruntur. Intxur bihurtu gana. Eta gero beste batzutan muru toponimia, muru zabal, muru horiek itxita, arresituta egote ziren, eta muru toponimiari jarraitzen diote olako kastroak eta bilatzeko aleginetan arkeologoak. Ze polita, arkeologoak, ni txikitan arkeologa izan nahi nuen. Bueno, astronautaz aparte. Eta, baino gauzaztan bilatzea, ez? Edo lurrazpian dagoena, edo hor, unibertsoan, ez? Baina bat da oso iraganarekin lotuta eta bestea etorkizunarekin lotuta. Bueno, edo iraganarekin, zuk begiratzen dituzunean, eta izarrak ikusten dituzunean, hori iragana da, berez. Da. Baina ze polita dan, eta ze detektibibeskoa izan daiteken, ez? Antropologiaren lana. Azkenean, ofizio askoren atzean dago detektibe lan hori, eta benetan polita da. Eta divertigarriana, kaso? Gauzak lotzea, lotu gabe dauden, edo zein bere aldetik dauden gauzen arteko loturak eta arkitzea, ez da? Zuk ere egiten duzu, detektibea. Bai, erabat ikertzen. Erabat, asko gustatzen zait, bai. Bueno, holakoekin gehiago baditugu, hortxe forua bada Urdaibain, forua da erromatar foro bat zegoelako. Eta erromatar herri bat egontzalako. Herria hor gorde da, gaur egun ja jakina da, baina bestakit, 19. mendean indusketak egin aurretik hori hain garbi zutenik, ez dut uste, ez da? Edo getariak, Gipuzkoako eta Lapurdiko getariak. Egun nondik dator, beti kuriosidadea. Kaetaria da, latin zaharrean C, K bezala esatezan, eta gero C ahoskatzen hasi zan. Horregatik, zetazeo hitza ematen duen kaeta, arrain esan nahi duen hitz batetik dator, eta kaeta esatezan garaian geta bihurtzen da, eta kaetaria ziren arraia gazitzeko instalazioak. Horregatik dago bat, asko daude, kaetaria asko daude. Guk hemen gertun bat Gipuzkoan da bestea Lapurdin. Gipuzkoan da Lapurdin, horiek dira arraia gazitzeko. Getari? Horiek denak ezagunak dira. Oain komentatuko dugu, beste bat, hain ezaguna ez dana, eta benetan oso polita dana. Adi.
Gaur egon, bakailaua ja, badakizu erosten duzu, kongelatua, ja gazgabetua, eta hori dana. Ez da, garai batean, bakailua gazitua besterik etzegoenean, bakailoa jan baino lehen egin bertzan, beratu. Eta gitu hori etxien ezagutu duzuen, bakailoa erosi eta beratzen jarri. Bueno, beratzen jarri, babarrunak oraindik beratzen jartzen. Oida, babarrunak. Beratzen jarri da, uretan bustita jarri. Beratzeko, beratzen, bueno, da bustita jarri eta aldi berean bigundu. Baina bigundu da pixkat ondorioa esan dezagun. Beratzen jarri da, uretan bustita jarri. Bueno, horre janaz aparte, arropakin ere egiten da, mantxa zail bada honian edo, arropa garbigailuan sartu aurretik, aurrena beratzen jartzen dezu, produktu batekin edo bestekin, edo zuritzek, txuritasuna galduta daukanean, eta horrelako gozak, beratzen jarri, bustita jarri. Bueno, zer gehiagotan egiten dugu, bai, gero bere garaian, oinatik bada kobazulo bat, sandalli, bai, San Elias da non bait, sandalli, eta area joate ziren umea hartu ezinean zebiltzan emakumeak beratzeko gerriaino sartze ziren, gonak jaso eta gerriaino eta han egote ziren urotz hartan beratzen, barrunbeak edo biguntzeko nolabait barrunbeak beratzeko, barrunak beratzen eta barrunbeak beratzen. Horregatik Tolosa nahi nionaz zerate babarrun kontuekin, Hori izango. Hori jakin da, ez dakit Irun ezagutzen duzuen pixka bat, baina Irunen herriaren erdian baserri bat geratzen da. Baserri asko galdu ziren, baina baserri bat gorde da. Eta baserri horrek izena du Beraun. Bueno, Beraun bai. Ez dakit baina auzo bat da, baina ez dakit errenterikoa ez ote den. Horretakoa, errenterikoa. Baina hori da Irungo, Beraungo jaunak erdiaroan etxe bat egin zuelako errenterian, eta izen bera jarri zion. Da. Bai. Baina lotura errenterikoak ez du. Irungoak du. Bueno, Beraun deitzen dan baserrian aurrean, industen hasi, eta baldakizu ezea azaldu dan. Zer? Babarrunak. Oiasoko termak. Aiba. Orduan orain badakigu termai nola esate zioten euskaldunek duela 2000 urte. Beraun. Beratzen jartzeko. Claro, beratzen jartzeko uretan. Zentzu handiagoa du, erreka hotz batean baino. Duela 2000 urteko euskaldunek Beraun esate zioten. Ze ona. Ze polita? Ze polita. Bai. Hortxe egon da 2000 urtetan, inor jakin gabe, eta halako batean, pista hortzegoen. Eta termak azaldu dianean, orduan pizten zaizu bonbile eta esatezu ara. Zenbat urte pasa ditugun hitz hau esaten, da, nondi zetorren, zer esan nahi zuen jakin gabe. Bueno, orain badakigu. Beraz, zentzumenak ere pikin bat, nola, berpiztu egin beharko genituzke, ez? Hau da, pistak hor daude, berez? Izenetan, historietan, espresioetan. Hori oso garbila da. Oso garbila da, termak azaldu diralako. Ez dago beste esplikaziorik. Beste batzutan, ezin dezu hartaraineko segurtasuna lortu, ez da? Baina badaude beste etimologiak, bueno, pixkat bidegarri izan daitezkenak, iradokigarri bai, politia bai, eta, bueno, ez dakit, gero konsensua zenbateraino izango duten, ez da? Baina, bidasoa izena, Irundik asko ez urruntzeagatik, bidasoa izenan inguruan, bueno, pentsa daiteke, bidatsoa esan nahi duela. Zer da bidatsoa? Oa da, oea bezala. Oa da, oea, koltsoia, gaur da gutzako. Itza sortu zanean, oea zan, terreno bat zelaitu da, han etzan eta lo egin alizateko. Espainolez oraindikan, ibai baten letxo esaten da. Zer da, terreno bat ondo zanpatuta. Oa, da hori. Koskaz betetako leku batean ezintzea etzan lotara.
eta oa hitza sortu zan garaian, etzeon somierrik eta etzeon zeari. Zertzan, leku bat, ondo zanpatuta, ondo zelaituta. Orduan, terreno lau bat. Nik uste erdiaroan Gipuzkoa, Zuberoa, Nafarroa, hoietan gaur orube esaten dugun zentzu horretan erabiltzen dela. Leku zelai zanpatua. Bueno, bidatxoa, oa baldin bada leku zelai bat, bidatx zer da? Zer esango zenduke dela bidatx? Bidatx. Bidetik, bidexka, bide txiki ez. Bide atxa. Bide atxa. Gaur egun, ez dakit nola esaten diogun, autobidetan egoten dien ze hori, gaur egun esaten dugu oso luze. Lehen euskera asko ze laburra guazen. Laburra guazen, nola esaten dugu? Area de descanso, nola esaten dugu? Jesus. Ai. Oan ja bidatx ikasi dut eta beste aztu intzen. Eta beste aztu. Politagoa bidatxen ikuste. Bidatx, bidatxune, bidatxoa, bidatxune. Atxeden leku. Bidatxun. Oi, esan behar nuen, baino beste baten bila ari nintzen. Eluiarrek atxeden leku dio. Atxeden leku. Baina luzego jartzeko autobidetan, ez? Baina atxeden leku, baino beste gauza bat jartzen duela esango nuke. Bueno, azkenian... Bueno, bidatx. Bidatx, gaina badezu, bidaxune, daizu. Iparraldean, bidaxune, bidatxune, zea berean, ez da? Izango litzatek eta erromatarren garaiko bideak bazituzten bere atxeden lekuak. Bai? Bi motatakuak, bata jazen izagotzen, bata zien mansio, deitzezan, mansio eta besteak ez nahi izagotzen, bi izen, kategoriaren arabera, pixkate, zerbitzu gehiago edo gutxigo zituztenak, ez da? Bueno, Behobiako auzo batek izena du pausu, ez dakit ezagutzen duzuen? Ez. Hor, bidatxoa ertzean, Behobiako auzo batek pausu du izena. Eta pausu zer da? Pasatzen zirelako horte. Pausu da, zaldiak aldatzeko eta bidatxunea. Oh. Ara. Hori da zehatako bat. Zaldiak aldatze ziren, eta bueno, bidaiariak, eta hoizean, Irungo atarian esan dezagun. Irira sartu gabe, atarian, gaua pasatzeko, eta jatetxe batekin, zea batekin, zaldiak aldatzeko, hori da pausu hitzaren esan nahietako bat, ez da? Bueno, hortxe dago, Behobian, bidatxoa, ze ona. Izan liteke horrelako zerbaiten adierazgarri, ez da? Eta, ja, horrekin segituta, eta ben ja berotuzkeo, baina beste bat komentatuko dugu. Nafarroaren izena. Ui ba. Ai, nire Nafarro maitea. Nafarroaren izena. Nafarroaren izena, niri iruditzen zait, horre ez dakit, kontsentsua zenbateraino egongo da, baina zue badakizue, Iruña, edo Irun, zenbat Irun dauden, Iruña de Oka, Iruña hemengoa, Irungo Irun txiki, Irun txur, Irun. Horrek zer erakusten du, noizbait komentatu izan dugu, Euskaldunek ez zizkietela izen propioak jartzen gauzei. Berdin errekai, ibaiai, rio ibaia, zenbat dauden, edo aratz erreka, olakuak. Ez zieten, bueno, ez zituzten mapak egiten, ez zuten ikuspuntu bat globala, bakoitza bere auzoan berezean, eta orduan esatzu erreka, zarretago jarri berdiotik izena honi, erreka, horti joan ura, mendilai, mendila hor da olako, eta ez talako muitzen, baina errekari ez diot izenik jartzen. Eta orduan, bazen joera bat izen arruntak erabiltzeko. Eta hor ikusten dugu, Irun esate baterako, oso toki guztietan dago Irun. Zer da Irun? Irun da iria. Iria zer da, jende arrero bat bizitzeko bere garaian, jende guztian mendian eta basarretar moduan bizidanian, alako baten jendie, iriuneak, jende bat bizi da iriunean. Eta ez diogu izenik jartzen. Bale. Hori da joera, ez da? Bale. Zer da Navarra? Epa. Euskera zer da Navarra? Ja da, zeharo aztuta daukago, testu ingura bukatu zaigu. Navarra da golde mota bat. Golde mota bat? Bai. Navarra da laban handi bat bezala, burnizko laban erraldoi bat bezala, goldea bezala jartzen dana,
eta balio du marka bat egiteko lurrean. Laiariei sailaren zabaleroa markatzeko Navarra pasatzen zen aurrena. Idiekin erantzi idiei eta marra bat. Eta gero, hainbesteko tartea behartzun zabaleroa eman, kuadrilla baldin bazan laukoa edo seikoa edo zortzikoa, zenbat laiariren arabera, ikizan urrengo marka, zabalero gehiago edo gutxigo jarrita. Eta orduan ikizan horrela markatu. Navarrak egiten ziren. Sail hori egiteko hori da Navarra. Navarra da, bai labana, bai burni hori, esate zaio Navarra, eta marka bera. Esate zaio, bai, lurrean egiten den markari. Hauze pasatzen da, iztegian jendeak ikerketa egiten du iztegiekin. Iztegian ez du jartzen Navarra markadanik. Jartzen du Surco de Arado. Bai? Eta gero beste gauztan jartzen du mantxa baitare. Ez da berdina, zuloa, mantxa, ez daude urruti. Baina nabarreria da erderazko biruela, eta nabarreria esate zaio, arpegian uzten duna, zer da? Mantxak edo markak? Markak, ez da? Markak usten ditu, ez mantxak. Baina marka, zuk nabarra ikusten zute, iztegian marka ez da inon azaltzen. Eta gure buruak horrela funtzionatzen du. Espaldin badizu hitz hori esaten, ez dezu salto egiten aldamenekora askotan, ez? Bale, zein da Karlomagnon garaian, 9. mendean, Europa osoan dagoen unitate politikoaren izena? Trivialean jolasten nahi gela. Bi daude. Bai, ez guztu favorez. Bi bere izten dira. Batzuk dira konterriak. Babesean daudenak. Eta etxaiaren mugan daudenak nola deitzen dira? Markak. Marka Hispánica, marka de Panonia, marka de Córdoba, markak. Eta marka nola esaten da euskeraz? Navarra. Badazpada ere, bajuta goxo esan dugu Navarra. Orduan, Navarra da, 9. mendean, hitza sortzen den garaian hain zuzen ere, euskerazko izena garaiko unitate politiko administratiboari izena emateko. Bai. Karo, eta utxurek nola ez dagoen. Eta izen propioa jartzen ez dagoen. Iruña esaten dugun bezala, Navarra esaten dugu. Deskriptiboa, gelditzen da. La ciudad, la marca. Horrek ematen du esplikazio bat oso simplea. Bai, oso simplea. Oso simplea. Xumea, baino eraberen oso interesgarria da, bai. Interesgarria da. Nik egia esan, ez dute zalantza hundirik hortik handatorrela. Gero, Navarra horrek sortzen du, gentilizio bezala, Navarros, euskeraz Nafar. Eta hortik Nafarroa. Nafarren orubea edo Nafarren lurraldea esan nahiarekin, ez da? Bueno, hortxe gehatzen da. Hor termak ez ditugu azaldu, baina... Bueno. Gaur, opari asko egin dizkibuzu, Juan Ignacio? Bueno. Baina, agurtu egin behar dugu, Juan Ignacio? Bai, baina oso ondo dago, hainbeste momentu zirara garri biziarazi dizkiguzun orain asimilatzeko momentua den. Eta gaina atzetik, entzuten ari ganera, da ibilbedi dala talde Nafarra. Ai, ze ondo lotuta, Goiuri. Beti aurreatu. Eskerrik asko, Juan Ignacio, beste behin gurera gerturatzagatik, gaur gaina bereziki dotore jantzita. Benetan baiet, esan behar nizun zerbait, baina azkenean, gauza beste hasi gara. Mila esker, bakizu, dieta gogorra indakio, garai bateko arropatan sartzen hasi gea berriz eta. Ederki gelditzen zaizkizu. Maitena. Mila esker. Eskerrik asko. Zazu, urrengo aste arte. Zaila da esatea, oso zaila da. Bueno, bai, mendik 8 berriz ere hemen izango naiz. Eta ni... Epa! Zu bihar, ez da? Bihar arte hiltze ez banaiz, bitartean. Edo mikrofonoarekin. Gu ere bagoaz. Bihar arte... Agur!
Keep calm and bigarren kafea.